Bueno, hemen nago, movida guzti hau prestatzen, 12 mahatsa jan behar direla diote, baina Maiderrek esan du berak nahi dituela lakasitoak, ez? Orduan, ninegoen prestaketetan esan dut, ostras, erosiko dizkiot lakasitoak, baina pikanteak. Orduan, bera ez da konturatuko danela daukat pintxe, eta orduan gu jango gara normal, programa normal, bera bere lakasitoekin, ez da konturatuko, eta 12 jotzen dituztenean, ikusiko dugu Maider dijoan komunitatzenean, ala ez. Bueno, ikusiko duzue. Auzalarrera neguko jaialdia iritsi da. Errespetua da gure indarra. Hori da. Dagoa! Hemen eskola honetan denak elkartu gara, betidanik ausartak eta errebeldea. Negua iritsi da honekin jaialdia, aurten gure animoak badoaz Valentziara. Oparirik ez dugu, beharrik ez baitugu, etorri eta dantzatu. Etorri! Eska! Auza! Zeruan ikusten da kolorez berdinak duen izarra, olentzero txurizen beltzi guara, errespetua da gure indarra. Zeruan ikusten da kolorez berdinak duen izarra, olentzero txurizen beltzi guara, errespetua da gure indarra. Animo Valentzia! Hey! Dantza! Abestu! Guazen! Auzalar eskola da, elkarrekin eraikitako etxea, Laguntasuna da gure bidea, denon artean guazen gozatzera. Auzalar eskola da, elkarrekin eraikitako etxea, laguntasuna da gure bidea, denon artean guazen gozatzera. Hemen eskola honetan denak elkartu gara, betidanik ausartak eta errebeldea. Negua iritsi da honekin jaialdia, aurten gure animoak badoaz Valentziara. Hemen eskola honetan denak elkartu gara. Negua iritsi da honekin jaialdia. Nola zen? Ongi etorriak Gauzarreko espezialera. Eta noski, 2024a, behar den moduan agurtu behar genuen, ezta? Eta horretarako, betidanik, Nafarroako bufoiak ez da, baina Nafarroako bufoiaketan egon diren Danel eta Maider ekarri ditugu! Urte berri on, kaixo, zeinen gozadera. Kaixo Gabon ekipo! Oso elegante. Bai, gorria, eske gorria oso ongi sentatzen nau bai, eta da nire kolorea. Izarra bat bezala. Izar bat bezala? No, izarra bat, jarri dau gainetik, bai. Baina nik uste izar baten moduan egingo duela rebelazioa. Izar bat naiz? Bai. Hori badakigu.
guztiok, baina egin badukat sorpresa bat. Inbizu barruan. pedrotxismo bat, inbizu? Bueno, holako zerbait, bai. Hombre, antza badakatzute, Bai, badakit. pedrotxek eta zeuek. Ez Diruan haitxuste soitan- inoiz konfunditu. Ez, bai, gehien bat da nire karteran daukan dirua berdin-berdina. Norbaitxek kartera aurkitu, no, esto es de la pedrotxe. Fijo, nire kartera aurkitu dena da Pedrotxerena, Bai, ba, begira. Ba, holako zerbait, bai, daukagu sorpresaren bat hemen Perfecto, gero zazpian. Bai, amaierarako. Sei Seke, herrika. geratu zaitezte amaierara arte, zen sorpresak Perfecto. badaude. Bueno, nik prestatu dut zuendako, izan gara tradizionalistagoak, ez? Ni Bai. Daniel zu, ez didazu gauza rarorik eskatu, orduan jarri dut amabi match. Bai. Amabi match. Ni oso tradizionalista naiz. Hori da, batekin. Bai. Zure amerikanarekin ikusten dugu, bai. Oso elegante da, ne? Mila esker, ezin ditut besuak lusatu, zenbaten dut edo zein gauza, baina horrela ematen da bando gelditzen zaidala, así que. Perfecto, guapísimo. Bai. Eta gainera, hori toke horrekin, Santa Bai. Clausen, toke horrekin. Hauza nire amamana. Amamarena zen? Ez. Oso Euskal Herriko Bai. oso tipikoa. Bai, Euskal Herrian Santa Claus badago oso barrenatua. Santa Claus igual ez baino argitxo. Argitxo edo galtzagorri. Be bai, Claro. bai. Ulertzen dut orain, bai. Bueno, Maiderrentzat prestatu ditugu lakasitoak. Bai, eski ni naiz umeak bezala. Ni batera iz taberna batetara eta eskatzen du makarroiak. Pues hori. Ai, ama. Makarroiak tomatekin. Eta arariarekin edo ez? Ez, ez. Bai, osea... Makarroia tomatekin. Ba, makarroiak ez organo genituen, tomatekin. así que lakasituan. Hori da. Lakasitoak Hor zuretzat bete orduan txikia batzen da, guretzat matxak. Eta gero txampaina eta guzti ekarri dugu, Buah, Oso ongi. hemen dau urteko presupuesto erdixa. Salva telebistakoa. Ba, ez pentsa, hor gaude. Bueno, ekipo, orduan egingo duguna da repaso bat, ez urtean repaso bat. Orduan, urteak 12 hilabete dituela badakigu, ez da? Ez desan. Bai. Amabi. Bueno, bisiestuak dienian ez. Baina idea egunak. Egunak, hilabeteak... 12 hilabete ditut, bai. Amabi beti. Betitu egun bat gutxigo, Daniel. Hori da, hori Ba, da. urte berrian, zure bai. Egun bat gutxigo o gehiago? Mira, que da Bueno, igual. berdin da. Gero hori interneten bilatu, kuadrilla? Bai, Google. Edo orain chat GPT. Hori da. 12 hilabete orduan, hilabete bakoitzeko, egingo ditugu, egun beresi batzuk aipatu, ze hilabete bakoitzak ditu bere egun beresiak, ez? Eta baita ere, berri esanguratsu bat, ez? Zer gertatu da urte honetan zehar, 2024 urte honetan? Gauza asko. Bai, izan da urte xelebre bat, bai. Izan da urte potente bat. Orduan hasiko gara. Bai, bardura, venga. Aurrera. Bai, dau jendia itxoiten. Hori da, karo, eski gainera, bagoaz... Ez dugu denborarik! Hori da, en directo, pleno directo, orduan. A ver, urtarrilatik hasiko gara, lehenengo hilabetea, Bai, egia. Oso logikoa, oso ongi. Bihar urtarrila izango da, gaur abendua, bihar urtarrila. Pertsona antolatua zara, bai, da biluski. Orduan, naiz. hemendik aste pare batetan izango dira egun honek berriro, be. Hori da, horregatik, ez garrantzitsua da apuntatzea zuek etxe. Bai, egon preste apuntau, bai. Urtarrilaren 10. Aha. Jende beresi, zuek bezala, edo xelebraren eguna. Ah, no, nik hori ez dut ospatzen. Ez dut No, ospatzen? ez. Ah! Hau normala da. Bai. Ez dut ospatzen. Ez dut ospatzen, markatu izutu egin naiz. No, ni oso normaltasunaren oso fanan Bueno, naiz. Zure normala ez zure autofitarekin normaltasun antza daukazu, bai. Mila esker, zuk ospatzen zu jende berexian eguna? A ber, eske ni bakarrik jende berezia zinguratzen naiz. Claro. Horregatik ez gara nire laguna. Egun guztiak dira, jende bereziaren eguna, zure etxean. Bai. Bai. Bueno, bigarren eguna ekipo urtarrian 11 urrengo eguna, oporrak planifikatzeko eguna. Hori be gustatzen zait. Oporra gehiago, baina planifikatzea ere bai plazer bada askotan, ez? Bai. Hori imaginatu eta amestu eta jungo naiz Tailandera eta azkenean jun Segoviara. Toledora. Baina, bueno. Amestu bai, baino gero egitean nietzat amez gaizto bat. Gainera, urtarrian, zeo por planifikau bizu? Ja, hori da nire mobila, ez? Urtarrik. Hemen, abustuko oporra. Claro. Bai, baina azkenean enpresan eskatu barituzu oporrak. Eta merkeago daude. Eta ez bakarrik hori, eta ez badituzu azkar eskatzen, kentzen dizkizute egun honak, Hori da. lankideek. Orduan beti urtarrilan hasi behar da oporrak prestatzen. Hasiko naiz. Nire nire gomendioa. Bai, nirea ere, gehien bat merkeagoan direlako. Hori egia da, bai. Bueno, bestela, urtarriaren 12 urrengo eguna. Aha. Eta hon gustatuko duzu, Oporretan joateko eguna. Ez. Ile-gorri bat musukatzeko eguna. Ai. Jo, baina zergatik daukate... Ez da baino ohikoa, Hau inventau dute ilegorriak. Ez da ohiko ilegorria izatea, edo ez da ohikoa ilegorri bat musukatzea. Ez da ohikoa ilegorri izatea, baina ez da ohikoa ilegorri bat musukatzea nahi izatea. Behintzat nire ingurua, ni ez, ni ilegorriak maite ditut. Ilegorri foboak dira zure lagun. Badira, te lo juro. Bai, Badira. Ni bakat lagun bat
oraina ez, baina gazteago ginenean, zeukatla beldurra ilegorriei. Osea, askotan izaten zituen, amesgaiztoak, era como, baina zer esaten duzu? Ai, ama, melatonina. Eta nire kuadrian, norekin zaude, eta, tipo batek ez gaitzen, eta, espelirrojo, osea, eta hori da, como, Vale. atrás Satanás, osea, que hau Super txintzen da, ados. Hombre, claro, ilegorri fobia. lehen baziren, no? Osea, ilegorriak baziren como hijos de Satanás. Deabrobaren Eta asuntua hori da. dago barneratuta. Oie, superongi egun hau, oin bai, nahi dut Claro. instauratu urtarriak 13 Xaloa Telebistako kolaborazio bat musukatzeko egun. Porque ezin leike izan hau ilegorrien zaldu bakarrik, ni gure bai musu egun. Gainera zuen ilegorria zara horrekin. Bai, noski. Claro. Bai, ikusiko gara urtarriak 12. Eta 13an, zu doble. Claro, Oso ongi. azape beresi, ilegorri, Ai, zeinen egun bereziak. Bueno, eta honen goaz, seriotasunez, mesedez, baita ere saloan dago seriotasuna, Izugarri. Eta, hau benetazkoa da, osea, eske hasi naiz antolatzen urteko errepasoa, eta ze gertu da horretan? Gehiengoa izan dira miseriak. Ze badago munduan nahiko gaizkikoa Ni dira, beti 24an, 23an, eta hurren urtean ere bai, osea, barkatu zatea, baina... Bai, ni sartu nahi non humorea eta, lehenengoa esan behar duguna, da gazako gatazka. Osea, 18 hilabetetik gora, bete ditu gatazka honek, ondorio humanitario superlarriak, Bai. 51 milioi hildako mila barkarrik. Baina, segurazki gehiago, porque eske gaur ere kontatzen duenak ez dakit nor izango den. Bai. Hildako, eta, bueno, hori, azkenean, gehiengoa, osea, gazako bizi diren biztanleen gehiengoa, 80% atera behar dira haien etxetatik, kanpora, ze ez dute hor, eta ez Bueno, da eta, bakarrik gaza. esketxeak Bai. ja dira geratzen. Libia, Bai. Siria, ez? Eta pentsaten baizu, gatazka hitzak ekartzen da gurura irudi bat, non bi alderdi daude burrukatzen, baina 2008an gatazka bat izan baino gehiago izan da, como zapalkuntza bat. Orduan 51.000 esan dituzu? 51.000 horietatik, ez dut uste izatea dividendo parekatu bat alde batetik edo bestetik. Orduan, bueno, pues sin más. Bai. Pues sin Eta más. gainera, 18 hilabete, baina gatazka ez da, baina... Osea, orain dagoen egoera, Baina eske egoera da, eske gauza da, repikatzen dela, Bai. esa da, un continuo, Bai. genocidio continuo bat, ez? Bai. Eta, gero, guda kakazarra da beti, baina gainera, naiz eta guda batean egon, esaten duna da nire, guda batean badaude bi alderdi, baina hau da genozidioa. Bai. Baina gainera eske gudan baita ere arauak badaude. Esan nahi dut, ezin dituzu ospitaleak bombardatu, bai. ezin dituzu zibila bombardatu, eta esan nahi dut, Bai, da, atozidade hutsa, eta gainera, baita ere, gazakoa orain daukagu hor pilpilean, baina gira da, adibidez, Saharan, daramate ez dakit zenbat urte, haien etxetik kanpo bizitzen, ez? Badagoela mundua oso txartu, ez? Bai, Kongon uste dut ere bai dagoela egoera oso trakets bat. Bai, Afrikako herrialde pilo batean, bai. Ke guai. Izan hau zeuen buruan, eta ez kendu. Oin bai, gure espirituagatik itzuli gaitezke como egun graziosuetara. Bai. bueno, ni urtezarra da. Nafarroa bezala, nik nahi dut... Munduan bakea! Benetan. Bai, Ez no, dakit da- noren interesen alde jokatzen duen honek, ez? Bezala, kapitalismo, lau boteretsuenak, eta listo. Hori da, Bai. baina kokotraino dela. Ja, Bai. ja. Vale, 8 jakin goaz? Bai. Venga, pixka eta laitasuna jartzeko. Ea, ez dagoetatu den otsailan. Venga, egun beresiak. 8 laua. Zombi arrotasunaren eguna. Oso ongi, hau da nire komunidadearen. Nik imaginatzen dut askotan, zombi arrotasunaren eguneko manifestazioa, ez? Zatu zu, zer dira, rapetik itzultzen diren pertsonak, edo Bai. zombi manifestaldi, arrotasunaren manifestaldi bat. Zaz ikusten como... Zabitz ikusten Nola como... beresi, ez? Bai, mastikauta datorren jendia goizeko zazpiratzen duzu. Zombi arrotasuna. Zombi arrotasuna. Bai. No, polizia ez pasa huertik, zombi arrotasuna da bitzi ospatzen. Bai, utzi bakian haien komunidadea erakutsi izatela. No, baina bai, ni makillatzen ez naizan egun guztietan zombi arrotasunaren parte naiz. Así que oso ados nago, ospatzearen Osea, egia nahi esan. duzu xaloaren koloratzei eguna, zombi arrotasunaren eguna... No, ja bada. A ber, Danelek nahi dut beti bere eguna, berera delako, garrantzitsuena. Bai. Beretzat, da bere komiko favorituena. Bai, Eta zeuria ez, dago, Nire ere, bai. Eta bigarrena ni. Osea, que zure lehenengoa da Dane? Beti, Topera. Ikusten ze ondo irakatsi dan. Bai. adoktrinamiento deitzen da. Horixe da. Deitzen da.
Bueno, Zer gehiago? bai, otsailaren 5. Hau, Arrotasunaren ostean. dut. Bai. Nere iloba txikiaren eguna bezala, ze otsailaren 5 da bere zoriontzeko eguna. Itxasoren ilobaren nazioarteko eguna. Nazioarteko eguna. Eske esan diat hemen, juraldia ematen duen gizonaren eguna, gainera gizonaren eguna. Baina bai, hombre, karo, baina beti direlako... Eta noiz garrantzitsuenak- egongo da gizonaren eguna? Pues hor daukazu. Egin meteorologia eta jazta. Eta jazta, daukazu zure eguna. Ba ez, da saioaren eguna, eske hau gaizki dago egia esan, Bai. egin dituen apunte hauek, ni. Igual saioak. Oso, hau da, Ikasteko eguraldi- meteorologia eta orduan izango da Bai. meteorologia emakumearen eguna. Bai. Eta guraldia ematen. Zan daiteke esango diote saioa? Eguraldilariaren eguna. Eguraldiaren eguraldia. Bai, oso ongi esan duzu. Vale. Bai. Bueno, guazen urreko egunera, otsailaren 13. Ze otsailaren 14 badakizu ere, Aha. Bai. zer da? San Valentín! Zuzen duzu Bai. San Valentin? Bai, inbida samba baino geldi bat dela. Esto fatal, Hau oso gaizki. Samba baino Bai. San Valentin. Bai. Ah, gertatzen zait. Bai, Bueno. niri ere samba. Ez, da 13an, claro, eski jendea zegoen, como, ostras, 14an maitasune Ja. edo bikotearen eguna. Eta gu zer? Eta Eta gu zer? gizonaren eguna noizko. Ba, berdina. Bikoterik gabeko izan zuten, eta gurean noizko, ba, 13a da Bai. haien eguna. Eta ez bakarrik haien eguna, baita ere maitalearen eguna. Karo, Orduan, ez da dela 13a. bikote zera serioa, baina badituzu Ah, nik uste nuen txortan mai- egiteko lagunak. Nik Edo uste nuen maitalea, zuzaude, Hori da. bikote batekin edo emaztearekin edo gizonarrarekin. bestearen eguna. Ah, bale, ni bezala gure showan, ez? Naizela beti Hau da, bestea. hori da. Oso, orduan nire eguna. Baina hau da Illegorrien eguna bezala, uste dut, Bai. hau bildu diela como maitale komunidade bat, esan, oi, eta guze. Eta gu zer? Claro, begira. no? Ba, oso ongi iruditzen Claro, zait. Nik ezagutzen nuen San Solterin. Hori da, San Solterin mairuan. berdina, mairuan. Ba, baina da sortentari, baina nik ez nekien maitalearen eguna. Baita ere, ez zergatik ez. Osea, begiratu zuen bikoteen txartelaren ekstraktua Hori da, amairuan. bai. Gara, amaia eta gero malago eta opai berdina. Edo, a ber, norena da garestiagoa, bai, hor dinamikak sortzen dira. Claro! Bueno, ekipo, eta orain berri esan guratxoarekin, ze humoretik bagoaz ere errealitatera. Hemen dira gazigozoak. Gazigozoak. Xaloako galandie gora eta bera, oin Hori da. ze hostia gertatu Pues da. ara, Roller coaster. Roller coaster, hori da. gertatu da, otsail? Orduan, zer gertatu da xaloan. gertatu da? Serio jarri gara, ez? Baina, egia da, osea, otsailan, ze hitz egingo dugu otsailan? Ba, etxe bizitzari buruz, etxe bizitzaren arazoa. Ze badago gazteria, oraindik ama eta aitaren etxean bizitzen, eta jendeak esaten du, Ja. eske ez dute seme alabek, eske, a ver, ekipo, nola daude alkilerrak? Nola dago etxe bizitzaren erosketa? Dago gazteria, gurasoen etxean bizitzen, gazteria izateari uzten dion arte. Osea, ja, esare gaztea, eta sasondiken zure gurasoekin. urtekin, hor, gurasoen etxean. Bai. Zaila dago movida, dago. zaila dago, osea, adibidez, 600.000 etxe bizitzako defizita dago Bai. Espainian. Gero, egia da, esaten dutela, ez, etxeak daude, edo... Bueno, edo etxeak tokia dago. utxik eta jendea etxerik gabe. Hori Bai. baita ere, baina adibidez geratzen da, ez, pues Juan Soriara, Soriako, ez dakit, herria Ez do bat gura. Soria. Ez do gura fatia soria da. Ta gero atera bida, Ana Rosa megafono batia esaten, ai ama, okupa gabilkentzen etxia. Gabilkentzen etxia, 55 etxe ditxun jendia. Claro. Nik uste dut, ze okupazio aliat, en plan, ze okupazio sare dago, Ana Rosa baino etxe gehiagorekin. Hor dauz matematikak egitekoak. Baina, bueno, hau 2008an Bai, baina- geratzea, izango zen triunfo bat, la verdad. Norbaitek zerbait egingo balu hau konpontzeko. Bai. Baina eske gobernua gainera guri botako digu errua. Zen karo, orain gara kapritxoso batzuk. Bai. Zen lehen, bizi ziren 8, Bai, 9 bai. pertsona bi logelako etxetan, orain bakarrik bizi nahi dugu. Bai. Orduan ez dago etxe aski jende guztiarentzat, gure errua da. Eta gero esaten en plan, kolibin, gaztaen arteko tendentzia berria. Bai, tendenziak, Bai, beharra. piso patera, gaztaen arteko tendentzia berria. Bai, oso guai. Leiorik gabeko etxea, loft. Hori da, tendentzia. Amaren sotoan bizitzearen tendentziak arrasatzen du 2025an. Baina izan da mobidat, osea, eske arazo asko daude, alde batetik soldatak ez dira igotzen eta alkilerra igo da pila bat. Bestetik,
VPOak eta horrelakoak ez dira eraikitzen, burbuja inmobiliario hori apurtu zenetik oso gutxi eraikitzen dira. Orduan, karo... Euskara da hori, ez baldin badaude etxe bizitza nahiko, demanda da ikaragarria. Orduan, karo, esaten du, pisuak, espekulatzeko jendeak ditun pisuak, esaten du, eske jarretzen badut 600 eurotan, edo 800 eurotan alkilatuko dut berdin-berdin, baditu delako hor 100 pertsona itxoiten. Pues 800. Claro. Eta gero sakon putreak, bai. Claro, eske bat duzu, sakon putreak, fondo buitre. Eske itzu zaienaz, bai. Nabaritzen da, oso polita geratu zaizu. Eta horrekoan ere entzun nuen, lagun bateri, San Ferminetan, bera bizi da aldezarra, eta bota zioten, joan behar zuen, San Ferminetan egiten zuten, turismorako presioa, ez da egitea, 10 aldiz garestiago jarri, baina kontratuan, nik izan, bai, kontratuan jartzen du. Eta zure gauzak, prezintuakin bildu edo? Ez, hartu behar dituzu eta ez dakita mudantza egin. Bai, eta Juan Marzi, laguna joaten zen bere gurasoen etxera, horrek ere berdina, herrira. Eta ezin dituzu utzi como trampak etxean edo, zehaz? Bai, para ratas. Ez jendiaren zat gero ez itzultzeko edo, zehaz, jo que se. Ni ezagutzen dut pertsona bat, ez dut esango izena. Veneno. Utzi zuela bat, hilda zegoen txori bat. Usaina. Bai, usaina usteko. Hor, nozaten da, argietan, baina argia hori dituzela tapa... Falso tetxolako... Hori oso kreatiboa hori. Nik entzun dut bai arrautz gordina untatzia partetan. Mira, hemen tip batzuk... No, hau ez da egin behar. Inoiz ezen dezu zure etxe bizitzaren jabearentzat, hau izorratzeko, ez untau paretak arrautz gordinarekin, ez utzi arrain ustela kortinako tubuetan, ezin dozu inoiz bete zerraduria silikonagaz, ezin dituzu gauza honek egin, porque etxe bizitzaren balioa deusesten dute eta hori oso gaizki. Oso gaizki. Urte berri hon! Bueno, guazen humorera, a ber, martxoa, gustatzen zaizue martxoa da ez? Nire zai gustatzen egun bat ere ez. Oiba, maite, hater, bizitza da kakazarra. Zombi arrotasuna. Bai. Zer gertatzen da martxoan? Martxoaren bederatzian... Oso polita martxoa, bai. Martxoaren bederatzian zer da gizonaren eguna. Gizonaren eguna? Ez, patata tortillaren eguna. Epa, bale. Baina tipula dekin edo tipula dik gabe. Betikoa, ja jokoteraino honei buruz. Gazteen arteko tendentzia berria. Tendentzia berria, ez debate berria. Baina gizartea dago debiditua bi talde horietan. David Muñozek esan zuen tipularik... Gabe, orduan nik esan dut tipularekin. Ni ere. Bai. Tipulari gabe, niri berdin zait, ni tortilla patata jate dut modu guztitan, gehien magusten zait urdai azpiko eta gaztarekin. Ez que nik hor beste debate daukot. Ogi tartean, ketchuparekin, mostaza eta... Guztaren kolakau. Noiz usten dio patata tortilla izatearen? Ja, ze momentan. Ze tipulakin ondik handa patata tortilla. Jamoia eta gaztakin ondik handa patata tortilla. Bai, patata daukalako, patata tortilla... Hombre, baina baditxu patata eta beste 15 gauza. Ya ez da patata tortilla. Vale, pues ya está. Ya está, la generación de cristal. Nahi dute kanzelatu patata tortilla. Bueno, dugu hau, igual azten da debate bat eta ematen digu honekin buruan. Ai, amargara espuma. Ez, agresibizateterik, ez, bakea munduan. Orduan, martxoaren 10. Esaloan ez, bake munduan bai, baina. Zer gertatzen da? Hau guztoko duzuzuk. Ai, que bien. Ile ordearen eguna. Ile nor? Ordearen eguna. Ai, que casualidad. Ai, ama! Ai. Nire ile ordea! Bai, hau oso importantia da. Ez eta eskerrak. Hau oso importantia da jende askorentzat. Oso importantia da jende kreatiboarentzat ni bezala, Turkiara joateko dirurik ez duen jendearentzat, edo bestelako jende askorentzat. Oso ongi ematen zait, egun bat eukitzea, oin bai, egun horretan, egon beharko lirateke como deskuenturen bat edo zehaz. Ile horretan? Black Friday, Ilorde Friday. Horixe da, bai. Segunan da? Ez daki. Friday. No, segunan da... Martxoak 10. Martxoak 10, pues ya está, martxoak 10 da el Ilorde Friday. Black Ilorde. Baina, bakarrik erosi zeike peluka beltzak. Black Ilorde. Ez. Bai, ez que zureak, bai, zure gustatzen zaizu beltza, baina beste gustatzen kolorea bizitzan. Claro. Ondo pasa. Ez dago egun gehiago. Bai, egun gehiago gaude. Martxoaren 23a, igo gailuaren eguna. Hori gustatzen zaigu. Oso importantea. Bai. Gustoko dugu eta asko. Bai, zen nire bizitzan naiz, laugarren pisu batean igo gailuri gabe, eta hori ikasi dut. Igo gailuak beharrezkoak direla. Ez bakarrik hori, baizik eta deus ez ahazten etxean.
Osea, ikasi Earra. nun, eitera repaso bat, etxetik atera baino lehen, móvil, cartera, tabaco, llaves. Bai. Móvil, cartera, tabaco, llaves. Mobil kartera, hori ez zure esentzialak, Mobil kartera, Móvil, cartera, tabaco, llaves. Bai. Bueno, eta besteak ez ditut esaten ilegalak direla. Ni bizinaz bosgarren pixu baten, eta igogailua izan badugu. Baina igual, Zorta ere. aurten, 2024 urte honetan, etorri da teknikoa 18 aldiz. Hombre. Orduan, nire igogailua dau bastante gaixo, eta Bai. beharko luke igogailuaren eguna ospatzea, porque igual bere azkenengoa da. Super gaixo, oza, ni egon izan ez, da planta baja, eta gero bosgarren pixuraino, bale? Nigo izan ez, igogailu horretan, eta markatu -5. Ba. -5 pixua, Edo- sótano 5. Eta ez da existitzen pixu hori, baina markatzen da. Nora joan bar naiz, oza, infernura, Bai. Edo- igogailu honek. Igo bosgardenera, marka uzerora, frantzeroraino eta gero Laura eta lauan ireki berriro. Dau pixka bat, bueno, pues ditxu ja urte batzuk, eta Maldito. ez dauko indarrik, ja, bidali gau, bizitzeko. bai. Aien. Ba, ospatu, Ospatuko Martxo dut, honetan bai. ospatu bere eguna, Eramango, zazpide sartuko dut pasteltxo bat igogailuan eta utziko dut. Claro. Igual desagertzen da, beste Horregat. dimentsio batean. Claro. Minus bosgarren pisuan. Izan daiteke. Zaindu. Bueno, ekip, orain berri onago batekin, hobeago batekin, hobeago batekin goaz. Venga. Ze badirudi, no misteren ezuek? Ni Nire nire etxean. Joder, que mal. Bai, Komedia! ez dut nire elbidea kaleratuko xaloa telebistan. Ez etortzeko nire fanak nire bila. Bai, Ez, Nafarroan bizi zarete. Bai, hori egia da. Bai. Eta Txantrean. Txantrean. Bueno, pues Nafarroa aukeratu dute 2028tik aukeratzen dute eta aurten ere hala izan da. Erkidegorik onena bizitzeko. Esatu Oso baina. ongi. Nafarroa! Oie, ni Nafarroan bizin, na? Hori da, Ba, horregatik esan vale. dut, Bai. baina giputxi ez zara, baina aukeratu zu onena, Hombre, onena. uste dut Gipuzkoa ez dela izan inoiz Tokio berana Normal. bizitzeko, así que Ez ez dut normala. borrakatu behar titulu hori. Lasai ez. Normal. Baina, nire esperientzian bada, bizitzeko Bada? Tokio osoan bat, Nafarroa. Esan nahi Nik dut. uste Bai. baietz ere, lan baldintzat osasuna, Bai. hezkuntza... Osasuna talde. Piperbolak futbol taldea. tabernetan. Vale. Vale. Izango da. Baita ere, esatu Tabernak. eta mendia, Bai. Mendia. gaitugu bardeiak, Hondartza mendia, dugu. ondartza, ondarribin. Claro. Claro. Nire Nafarroako ondare kultural gogokoena da la bola de pimiento. Bai, Buah. baina eske bakizu nik ez, txapar non hori, badaudela hor kriterio batzuk, baina ez direla agertzen, janaria bezala, Bai. txistorra, Gastronomikoki. piperrak, Bola de pimiento. zainzuriak, Aizu. herriberako zainzuriak, herriberako espidoria. Alkatxofa. Nire lagunak eta Xaloa Telebistako lagun minak Ana Lindanek behin esan zuen, ez dago munduan bola de pimientoa baino gauza nafarre agorik. Hori Eta egia da. super Osea, ados bakarrik nago. dago hemen? Izan bier da, Nik uste... eske izan baietz. biezare kafre hori pentsatzeko. En plan, inbiot frito bat, baina da nire burua bezalakoa, eta dau arageiz eta piperraz beta eta janbiot hola goiarakin, eta janbeko itxut 3 gaur pues esaldean. nik uste- Me la pela, hori da Ja, Nafarra. Ni pentsatzen nun zela superunibertsala. Osea, Hori- en plan, en Londresen. Jarri Bai. pimiento, Bai. bola bat. Give me a pepper ball. Pepperball. Give me a pepper ball. A bai. pepperball. Eta dau kamareru en plan, Eta pimienta holakoak. feteta. Bai, Ze bai, bai. peperrez? Ai, gaizki esan da. Claro. Urrengo hilabete. Venga, joango gara. Nola da, piperra? Pepper. Pepper. Bai. Baina baita ere pimienta. Ok. Orduan, karo. Ok, thank you. Bai. Bueno, Pronombreak. Happy bai. New Year. Happy New Year. Ok, orduan, bagoaz apirilera, ez? Eta apirila maituko baita ere egun celebratzeko ikusi duzu, ez? Ni analogiko eta digital, analogiko egiten da, Oso prentsa ongi. horretan. Bai. Analogikoa eta digitala, soinekoa eta botak. Zare, oso pertsona... Bai! Oso pertsona Oso misto dikotomikoa, da. dikotomikoa Bai. zara. Amerikana eta bakeroak. Claro, Bai, ni eta Maider. Hori da. La casita eta mahatxak. Horixe da. Berdina. Aha. Bueno, apirilarekin goaz. Apirilan, ze egun ditugu apirilan berexeak? Bueno, apirilaren bata, gustoko duzuezuek. Bueno, zuentako xaloan beti da, baina lantokietan ongi pasatzeko eguna. Oso ongi, nik oso ongi pasatu dut beti nire lantokian. Eta Ongi nire- pasatzeagatik ordaintzen naute. Bai. Ni jakin nahi dut. Bai. Bueno, a ber, egia esan da, a Zer ber. zara zumaia konta iguzu? Ez, ni egia esan da, Abokatua. nire lan oso estresantea da. Bai. Orduan, daukat oso lankide, eta lantalde oso ona eta jatorra, eta horrek salbatzen nau. Batzutan baditugula minutu pare bat horrela totakeriak egiten, eta horrek pues, Eta laguntzen nau, apirilearen- pues nire buruaz bestez egiteari. Ah, Bueno, eskerrik asko Maiderren lantaldeari ordu. bai, mila esker. Osa, Ez nintzen ezer izan. metaforikoki, Bai. Ah, ogi, ogi.
Eta apirilaren bata ospatzen dezuten? Bai, hau esaten duten dela metaforikoa, zen Daniel askotan keskatzen da, ikusten durako nire hilea eta esaten du, Maider, oso itxusia daukazu hilea gaur, zure buruaz beste egin nahi duzu, ongi zaude? Horregatik, badaz pasatu dela metaforikoki, figurado... Esan nizun behin! Bai, baina... Esan nion behin hori Esan nion behin, zeitxoin. Baina behin aski da, mina egitekiko. Hau azaldu behar da telebistan eta ez daukagu denbora, guazitzeko, baina erasotu egiten duzu antenan. Eta Maiderrak beti dauka egia, oso polita eta oso larroxa eta oso kontu handiz jarrita. Eta duela gutxi saiatu zinen zure kolore naturala jartzen. Darelako beti nago lauko Ta nik ikusten zintzuan olako erro batekin, eta gero lau ule arroxa gris desteñirukin, eta zetu, oie, gaizkizaz, edo zeo zitz egin nahi dez. Ez neukan denborarik lepaindegira joateko, bale? Egia da, egontzela momentua, gainera, ez dut ari ginera grabatzen Nafarroko bufoiak. YouTubeen ikusgai, Maiderren desensua. Eta zuzen dela super estresatuta. Eta honen testigu izan nintzen ni baita ere, kontatzen diaten anekdota hau. Eta esan zinean, eta joan nahi lepaindegira ze... Bai, badazpada. Trentzak jarri zen dituen, ez? Bai. Momentu horre izan zen. Boa. Bale, bueno, hau nahi baduzu ikendu, ez da ez gertatzen. Bai. Bueno, Ego ez. Apirilak zazpi. Zer da? Zakilaren eguna. Pi. Noizko! Bueno, gizonaren eguna zakila duen jendearen eguna. Bai, zakilaren eguna ez da esklusiboki gizonentzat. Claro, Hori, de hecho, seguretzat ere oso importantia den egun bat dela esango nuke. Bai, Ospatzen aldezu zakilaren eguna, maite? Badukotzu motibo bat azteko orain. Igual ez daiteke, zen klitorisa izan daiteke... No, esaten txikia. nuen beste jendearen zakilaren eguna. Bale, hori bai. Ez baina, a ber, zakilaren eguna ospatu, ospatu ezakegu edo nor. Baina hau ez du sortu emakume batek fijo, edo alua duen batek fijo. No, fijo zet. Bueno, a ber, igual da esaten duna Danelek, dala ospatzeko... Zakilaren eguna. Ez da ikusten. A ber, Maidera, hori zakila? Ez, nire zakila baizik. Vale. Bueno. Jateko zakila... Bai. Bueno. Zeuen etxietan. Pentsatu. Eta interpretatu nahi dezuten bezala. Urrengo eguna. Apirilak 24, igo gaioren eguna badagoenez, igo gaiorik gabeko eguna. Perfecto. Klar. Ez da igu gustatzen. Oie, bueno. Dakio zei purde jartzen zaizu. Baina, hori da... Eta laugarren pitxu batean... Ja, badakit, bizitara ez, baina ez nago ados. Badoka lagun bat, eta esan diot, du. Bat, bakarri eukazu bat. Ez, ditut batzuk, ez asko. Baina batzuk baditut. Eta esan dion aurrekoan, no, zu baina zin, nola joi purdea jarri duzu. Eski orain bizi naiz, laugarren pitxu batean, eta ez zigo gaiurik. Tu, kristoni purdea, Horretarako gimnasiora juten naiz, niri komodidadea. Ez que nik pentsatzen bilen. Bai, hombre. Igogailurik gabeko eguna da, deskartiagatik eskailaren eguna. Segatxik izan bidain negatiba. Igogailu gaixuak. Formulatu daiteke positiboki. Eta gero, eskailaren egunean, ospa dezakezu eskailera mekanikoen eguna, eta gon geldi. Oye, baina hori da disiplina positiboaren... Bai, ni oso persona positiboa bat naiz. Bai! Naiz, artxi ezaguna nire baikortasunagatik. Bueno, eta orain bagoaz, berri esanguratxorekin. Ai, ama. Ai, ze beldurra. Zer esangurako du? Bai, ez, apirila ere nahiko medio positiboa da, Venga, aurrera. Apirilan, ez da gertatu apirilan, baina, bueno, erabiliko dugu honi buruz egiteko, eta lanaldi... Bale, bai, Ez que nintzen gertok izateten, eta zaila zen, jabete justo horretan, baina, bueno. Apirilan esan gertau ezer, baina... Baina urte honetan, 2024 garren urte honetan, lanaldia 37,5 orduetara murriztu egin da. Claro, ez da gertatu apirilean eta ez da gertatuko inoiz, ez? Claro, hori da movida bat, engerratu oteko da, pues ez dakigu. Auskalo. Baina ze kendu dute, 2 ordu terdi astean. Ez egunean. Ez. No, egunean 40 ordu ez ditu egiten inork. Bueno, autonomoak. Autonomoak egunean 80 ordu egiten dugu lan eta moztu digute, eta nik mosketa horretaz ez nabil baliatzen. Zuk esango zunuke baietz? Ni ez naiz autonomoa, berdin zaitez zuek jakengo duzue. Ni ez naiz autonomoa ez dara, ni autonomoen estilora egiten dut lan, baina ez naiz autonomoa. Claro, eske nik ez dut ulertzen erregimen guzti honen inguruan. Nik ez dakit autonomoek botatzen dituzten edo lanian 40 ordu astean, oin bai, kexatzen,
botatzei juste Irakasle 200. baino gehiago. 200, autonomoa guztia. Bai, porque autonomoa, bai, porque no seke sartu lanera. Eta autonomoa Sartu batek fabrikara, torlojuak prestatzera. Ni autonomoa ez gure dalako. Ba, genial. Eta gaur gozaldu dudanez, ez dago gozerik mundu. Hau guztia broma da, eta autonomoen arazoak guztiz zilegi dira. Oin bai, ni oso ondona. Ze bat urte eramatzazu autonomo moduan? Pandemia ostetik, 21-etik, 3. Oso gutxi. Eta ez era kexatzen, oso ongi, Daniel? Gustetan jat mordo bat nire lana, behir hau! Zera, badau jendia torlojua jartzen tailerretan eta nina autontua nahi. Oso posik bizi naiz. Oye, pues Zu txisteak fabrikatzen, ez? Bai. Fabrika bat? Da txiste fabrika bat. Fabrika bat, Bai. bakoitzak egiten du nahi duena No, baino, eta duena. lanaldi murrizketaren Alde. ez bakarrik alde. Poco me parece. Bai, Poco nik me esate dut, parece. beti, eta da, nik uste murriztu behar dela astea. Osea, aste izan behar ditu Lau bi egun, lau. Astelena eta aste azkena. Bi egun Eta berriro eta astena. asteburuak 5. Vale. Hori da, niretzat dela ekilibrau, zergatik. Zen gainera izango geruke, osea, denbora gehiago, bale, igual kobratzen dugu gutxiago, printzipioz hau da mantentzen soldata, Bai. baina, nik ulertzen dut, murrizten badugu bi egunera astea, pues igual berdina kobratzea, ja ez pasarse. Da posible. Baina, izaten baduzu denbora gehiago gauza egiteko, pues igual zure baratza azteko eta zaintzeko denbora duzu, orduan ez duzu behar dirua erosteko janaria. Autogestioa! Claro, egiten dituzu josi zure arropa. Bai, zeure behiak eta txerriak izan. Claro, zeure etxe bizitza eraiki, beira. Bai, eta azkenan bihurtu naiz hippie batean, gorrotu dudan guztia. Baina, Dago feudalismoran zitzulera. hombre, eta ni erregina badauka prestatu Hombre, baina kapar. kaparekin, hori da. Badakitzute feudalismoa hitz egiten, Jasoko ditut nire impostuak. badaude hainbat estudio diotela gaurko langileok, ez bakarrik autonomoek baino langile guztiok, egiten dugula bastante lan gehiago erdiaroko kanpesino batek baino. Claro. Ta ideia da, obera joan garela. Bai. Ideia. Erdiaruan, kanpesino gaixuak baratzetan eta tokietan eta como jaun feudalaren inguruan dantza egiten, botatzen zituzten 4 ostordu egunean. 4 ostordu. Eta beste zu, guztiak, txortan. pringando, zu etxiak saltzen. Nire esan behar dut, nik uste, naiz eta jendea 8 ordu egon lantokietan, zenbat ordu egite dute lan? Nik, Lan produktiboa. 8 urdutan, 9. Zu bai? Bai. Baina badago jendea ez, Osea, Ja. nik uste badagoela ere kontzientzia bat izan daiteke zure kasua excepzioa izatea, edo izan daiteke zure kasua bezalako batzuk, Bueno, Bai. nire eta nire lankideak, ez? Bai, Nire bai, lan bai. mota da, Gainero, izan daiteke, 7 urdutan, 8 egiten duzu lan ordu. Bai, ignorantziatik hitz egiten dut, baina nik ikusi ditut kasuak, Bai. 8 ordu daudela lantokietan, baina eske benetan ez Funtzionarioak. daude. Eta gehiago, No, eta jendia, familia, bai. Eta, osea, orokorrean. Baina eske, hau da benetako murrizketa lanaldiarena. Fan ur makinara, fan kafe makinara, fan komunera. Bai. Mesedez. Bira, hori da oso Bai. garrantzitsua, nik beti izan dut, baina ditu langideak esaten direla, igual egiten dugula kaka lantokian, eta usaiten duela, eta esan, eske ni egiten du kaka lantokian, eta horrela ordaintzen diate kaka egiteagatik. Horregatik. Eta ez dut nire bizitzako denbora gastatzen. Claro, eta negarra, agobiatu nagoen lanarekin, non egiten duen negarra? Lantokian. Bai, Ez dut egin behar negarra nire etxean, nire Pues denbora librean, egiten duen negarra Hori nire lantokian. die lan ordu ekstra, Ez que egitea lan egitea claro. negarra zure etxean. Claro, fitxatu behar dut, egin behar dut da negarra. Ez, eske, Zurea erosiko dut, hombre, mesedez. Ni ere noizbait lantokian eta igual Salva Telebistan inkluso egiten dut negar. Nik ez haitxut inoiz ikusi. Salva Telebista Ikusi postasuna eta laguntasuna eta familia tradizionalaren balioak sustatzeko toki bat da. Sobre todo, buen equipo. Nik uste ja jartzen ari gara pixka bat pesimista, zentzu batzuetan, bueno, ez humorea ez dugu galtzen, baina... Ez, superoptimista beti. Egia da. Baina nik sorpresa bat dut zuentzako. Zer, opari bat. Bai. Gabonetako estra bat. Nik ez dut ekarri deus. Gabonetako estra bat. Sentitzen dut eza monetarioa. Nik ez dut ekarri paredik. Ez da, lasai da. Bale. Da, opari bat bakarrik, zuen dako eta ikuslikoen dako. Ze, ekarri dugu, abesbatza bat. Benetan? Baina ez abesbatza normal bat, ez. Atarrabiako abesbatza ekarri dugu. Navidad de Navarra. Nun daude? Ha venido el señor. Navidad de Navarra. Hau da, bez bat.
Ez, gustatuko litzaiake oiei, nabiatzen nabarra Hombre, kantatzen sí, oiei, Vale. aiei, abesbatzakoek bezala kantatzea, tarrabeko abesbatzakoek kantatzen dute, jarriko zaitzuela, Aingeruok bezala. Ilea puntetan, Eta nun daude? Ez que joan behar gara. Joan behar gara, mendik dira sartzen 40 pertsona tortzen dira, txistulariak, pianista, zuzendaria dara. Eta karri zuek piano de cola eta dena ona. Dekola baina ikusiko duzu. Ikusiko duzu. Zakilaren eguna. Joder. Venga, abesbatza, ya está. Atarrabiako abesbatza, sardadilla. Bueno, ikusi duzue abesbatza. Bai. Maravillosa. Bai. Iak puntetan ala ez. Bai. Bueno, ez ditut ikusi, baina igual bai. Ah, por cierto, oroitarazi nahi dizuet, Bai. Hemen azpian sorpresaren bat badauka. Ez daudela horrela gustuagatik, eta hau ez dela besta gustuagatik. Hemen izerdia. Berua eta penuriak pasatzen zure outfit revelazioaren gatik. Baina Baina eske hori da, beti garrantzitsuagoa da show must go on, baina nire Ongizatea. osasuna eta ongizatea ez du importa. Hemen showa da garrantzitsuena. Orduan, zehartu behar dugu hemendik, Bai. pagatu behar ditugula gehiago, showak egiten dituzten pertsonak. Horixe da. Hori da Bai. konklusioa. Bai. Eta abesbatzak ere bai. Zer izango du Maiderrek mandarraren azpian? Bidali zeuen sugerentzia bost seibi bat numero. Errepikatu nahi? Bost seibi bat, baina ez da existitzen, así que ez bidali, bale? Esan behar nuen baita ere, Maider, imaginatu zerbait oso pikantea jaten duzula eta dukezu kristalen pakakagurea. Nola goten zara komunera horrenkin? Ez aguantatu egite. Ez du jan egun osoan, ez da edan ere ez. Baina ez da outfitagatik, da pobrea, zadela. Bai, baina eskusagat biltzen dut, eta horrela ja psikologikoki hobe sentitzen naiz, dela, xaloa etortzen nintzelako. Xaloa etortzen nintzelako, ez dut ez da jan, ez da edan. Menos mal, elkarretu ala roskillak, eta ez dakit tika masala pikantea horre bestela, Bueno, Roskillak anisakin gainera. Bai, orduan pikantearekin ongi? Bai, perfecto. Palante, pues gero mangoaz tika masala jatera igual. Bueno, jarraituko dugu gure urtearekin, ez da? Jarraitu biharko, dau jendia itxoiten. Eta mabiak, Ai, da, ordua? Uiene. Bueno, maiatzarekin goaz, maiatza ja, loraldia, hilabete honena. Zeratik mai atza?
Bai, atza. Bai, Zure betetzea da maiatzan? nire urte betetzea. Nekixa. Nire lagun mina zara, maite zaitut. Ai, ekipo nola gaude. Ze lagun onak ditudan, bai. Bai, Maider, hau apuntatu, Eskera langilearen eguna, maiatzan, tardon. Maiatzak bat, egia da. Horregatik, da nire eguna. Ez da nire urte betetzean, 18an. Claro. Zorionak? Bai, Nire mila esker. aitarena ere, 15ean. Zorionak. Claro. Eta dut Bueno, da, bagoaz ekipo. Maiatzaren laua. Ze gaude udaberrian, hor loreekin jolasean eta, bueno, gustoko izango duzue. Lorezain nudisten eguna eta Gorkulo. marihuanaren liberazio eguna. Beraz, ikusten baldin baduzue, lorezain bat, hor, bere... Marihuanak zantzen? gorputza, ez, marihuana kanoto bat erretzen, baina hor biluzik, ez? Bai. Ta. Con los nardos apoyados en la cadera. Vale, eta biak batera ospatzia oso gonbidagarria da. Berdin, da ospakizun berdina. Bai. No, koinziditu da. Kointzitu da, maiatzak lauean da lorezain nudisten eguna Bai. eta marihuanaren liberazioaren eguna, baina nik uste... Hombre, bat zer datozela. ikusi da daukate, ez? Hombre, zerikusia badakate, baino egia da, pixka bat konplexua dela lorezaintzan egitea zure guraizekin, eta kutxiloekin, tapalekin, biluzik eta fumauta, porque igual ez da zu, ai ama, arranko biet nardoa, eta gero ez zan, bakitzu. Ze politaak, no, hemen hasi diren dakot, barazki hauek. Ai ba, nire zakila. Dakot xomorro bat hemen landaritan, dakot Jakin dut oruga bat. ospatu zakilaren eguna. Ala. Ai. Qué horror. Pues horrela maiatzaren... Bueno, egia esan da, relazioa badaukate, Badaukate. nik pentsatzen dut. Izateko lorezain nudista bat Iruñaren erdian, osea, jendez gainezka, pues igual pixko Bai. erreta egon bar duzu. Bai, erretan batzala, bai, fijo. Osea, errespetu guztiz, Bai. Bai. Horre, hala da. Nik nuken inoiz pertsona erre bati errespetua faltak. Bueno, eta maiatzaren bederatzia, eta hau ere gustoko izango duzue. Galtzerdi galduen eguna. Ez dut gustoko. Zuzara horietakoak? Ai, galtzen, bai, nik... Esaten duzu batzutan gustoko izango duzue edo Ja. ez, al azar. Bai, total. Horrela, dira nire prejuizioak nire zuendako estereotipoak. Hau gustoko izango duzu da, tontolapiko putien eguna. Bizkoki hori inoiz izango da. No, badakit. Ez ni naiz oso maniatikoa. Bai, osea, nik egiten dudanean argia, argia piztu bost aldiz, papa, ez. Tok, nik egiten dudanean garbitu arropa, Bai. eta gero zintzilikatu lehortzeko, Elkarrekin. ezin ditut galtzerdiak banaka jarri. Osea, bar dira, bikoteka. Buah. Eta bestela, osea, pero me vuelvo loca. Nik Horietako naiz nire. Ta, bai, es como, osea, pero rayada. Osea, bilatzen dute garbigailuan, joaten naiz ala zesta, eta begiratzen dute Benetan? utzi ditudan komunean mailaren azpien edo, ea non dauden. Nik Ez eta que itxut bilatu behar mierda dut. batzuk. En plan, faten az, como arropa zikinean zestura, como pala batekin horrela, eta ateratzen dana, me da igual, garbigailu da doia. Eta gero, en plan, tendederuan, galtzerdi bat. Ez que gero urtetzen die, eta egiten ditut bikotiak, eta kartetan jolasten bezala, bikotiak ez dutenak, uste ditut, nire gelan toki baten. Ba, horien eguna da. No, baina gero bikotiak urtetzen dira. Baina Porque ez- igual daz, zestuan fonduan, eta ez ditut hartu lehenengo Baina egoten palakin. dira egun batzuk, hor bakarrik bikoteri gabe. No, egun batzuk ez, urtiak egoten dira bikote. Hoien eguna da, da. Bai. No, baina ez dau galduta, porque egon leike zestuan fonduan itxoiten. Rose bezala Titaniken horrela itxoiten bere bikotia noiz etorriko Bitartean daude. daude galdutak. Bai, hori egia da. Hori Daude egia da. extrabiatuta. Hori da. Segunda, Hori da, maiatzak bederatzi. jarriko ez kandelatxo bat. Hombre, Bai. noski baina. Galtzerdi galdu guztien gatik. Trago bat lurrera bota, gartzele garduen gatik. Bueno, eta maiatzean hitz egin badugu, lorei buruz, udaberriari buruz, baita ere Amazonasen deforestazioari buruz. Begira. Ze, ekipo, eta hau oso garrantzitsua da. Osea, ari gara planeta berotzen ari da bat, bakitzen, eta Amazonas, eske ari gara suntsitzen. Bueno, No, barkatu. Rajoyen lehengusuak esaten zuen aldaketa klimatikoa... Gurasoak zirela, ez? Bai, Bai. ez dela gertatzen da, denboraldi bat. da. Denboraldi bat, Bai. Bai, esaiozu Rajoyen lehengusuari oker dagoela. Bai. Ez da. No, ni super aurka, deforestazioaren super aurka nago, eta biziki ez dut aprobatzen. Oin bai, plural maiestatikoaren aurka nago bai. Zer da Ez plural? gabiltza Amazonasa izorratzen. Bueno, vale. Nik ez dut izorratu Amazonasa nire bizitza oso. Bueno, bai.
Hombre, badau jendia, Amazonasa deforestatzen, ni jende horren aurka nago, eta noia hien etxeratzen dut. Aurka nago, eta jarraitze dute, berda. Ja, baina, a ber, gauza bat badago hor zen, osea, bai dagoela industria pilo bat, ketituztela basoak eta hola jartzeko, beraien animalien elikagaientzat, adibidez, bai. Azkenean, gu, adibidez hor bai, veganoentzat puntu bat, zen, deforestazio asko da, animalien soia landatzeko, animaliak elikatzeko, eta baita ere, animaliak berak, ketituzte basoak, animaliak hor izateko. Amazonasen eske da horrengatik. Claro, eta eske nire datu horrek ditu dago atentzioak asko, eta da haragiaren demanda oso izugarria delako. Tardun zatuzu, bale, a ber, nik zuzenean ez dute, baina bai hori ikusi dudala, haragia egiten jaten dudanean, hor demanda horren atzean nago, Haragi jale bezala asumintzen dut nire kulpa portzioa, eta behin asumitu ondoren, oraindik ere aurka nago. Nire bai, baina egia da, nik irakurri dudanean datu hori, nire atentzioa deitu durela, geratu naiz, jode, bale, aurka nago, baina... Baina horren parte naiz. Bai. Hombre, parte, ez dut uste, en plan, uste dut como Campofrio jaunak badukola nik baino parte handiago bat. Bai, baina azkenean... Ez da kompetizio bat. Ja, bai, iretzen dut, Baina adibidez, baina orokorrean, munduan, adibidez, Europa mailan bizi gara 2,5 lur planeta izango bagenitu bezala. Estatu Batuetan 5 lur planeta izango balute bezala. Claro, eta gero dau jendia 0,2 bizitzen, ez? Hori da, baita ere. Eta gero, bueno, karo, azkenean ari gara guztia azkartzen eta zapuzten, baina ez dugu ikusten beti nola aldatu dezakegu gure gauza txikietan, ez? Zatik ez, haragi gutxo... Mira, hor dago den el Amazoniasa deforestatzen. Hori dana da, atzo jan nauen Urdaiazpiko sandwicha, hori ikusten dezute impactua. No, baina hori da, itxoin, eske nau aurka konsumidorien kulpabilizazioaren gana? Bai. A ber, jazta. Daniel, horrekin superados nago, nik ez dut etekin ateratzen haragi horren salmenta egiteagatik, eta hor egia da, multinazional handiek arlo guztitan, arropa, haragia, edozein gauzetan, hor dagoela, potere horren atzean dago gako hori, baina bai egia dela, horren parte garela. Horren parte garela, a ber, gaur osalduko dut askoa. Ba, nik ez, nik gatu zure porru salda bat estupenda. Daukot prestatuta frigorifikoan. Eta zuek? Ez da zerretu! Eta zuek, Gabonzar gauean, Gabonzar gauean ari alzarete kontribuiruten deforestazioa. Edo zaitzate, ni bezala porru salda jaten. Gabonzar gauean. Ai... Bueno, que cuando fue dugu gaia bestela beni. No, oso ondo dago. Puñalada entre coleguillas. No, egin behar ditugu gure esku dauden gauzak. Hau da, haragi gutxiago jan, 4 urtean behin bozkatu, eta hor amaitzen da zerrenda. Horrek dira gure esku dauden gauza guztiak eta egin behar ditugu, horrengo urtera arte. Eta Daniel muxukatu, apiriken zera, urtarrian amairua. Depende, daukotzen itxura, baina bai. Bueno, bagoaz ekainarekin jagode urte erdian. Ia. Orduan, ekipo, ekainak 21, bauzue txakurra? Ez, katua. Pues katua ez, baina balen baduzu txakurra, ni orain bai. Txakurra nazen da, bai, bueno. Dakatzo? Bai, kontatuko izukero. Txakurra lanera enabateko eguna. Anda, ja. Urren urtean, ekainaren 21, erekin baldin bazaudet hemen, ekarriko txakurra. Gutxien... Bueno, oso ongi. Ez aurraz baduzu ekartzen, perfecto. Txakurra... Ongi, katua ongi, umeak ez ekarri. Gutxien gogoko ditudan gauzak, txakurrak eta lan. Batu egiten dira, ekainean. Txakurrak ez egizu gustatzen? Animaliak ez gauzetan, bakarrik jatea. Eta Amazonasa deforestatzea. Bueno, urrengo eguna, ekainak 22, barruko arropa gabeko emakumeen eguna. Kasi. Komando! Kasi, ospatzen dut eguna. Galdera, Amaide, nork egin du eguna? Gizonek seguro. Claro, barruko arropa ez da bakarrik titi bularretakoa, bai?
Baldin bada ere kuleroak, kuleroak, pues batzutan igual joan zitike kuleroik gabe, baina egunero, bueno... Baina nenbilen pentsatzen, en plan, ez daukot jakituria handirik gai honen inguruan, por lo que sea, baina potxeta eruetia laire eta gero bakero batzuk ez dau oso agradablia iruditzen. Orduan, emoten dau pixka bat, como gona erueteko invitazio bat. Ja, baina eske egia esan da, Eta gero jarri horrela eta intxisa. pixa, bai, nik ikusi izan dut hori. Txarko baten gainean... Ez nik egin ez, baina ikusi eta esan, jo, ze ideia ona. Nik egin dut, Jartzen zare txarko baten gainean, edo jo, estanke baten gainean, edo norbaitzen koparen gainean. Laku baten gainean. Horixe da. Hauetako baten gainean. Bai. Bita, joku on bat gauan egin genezake, urrengo gauanetan. Nork betetzen duen gehiago. No, da, baina bai, nik, a ber, udan, gonarekin, freskeo, oso ongi, baina... Bai. Komando? Hori bai, baina eske bestela desorosoa, galtza batzukin. Bai, baina bestetan ez. Jode. Eta gero nola, ezin zara? Baina ezin bueno. dezu bizitza, Bueno, noraino heltzen dagona? A ber ez, baina esaten du, jo que se, igual kalera buelta bat emateko... Hori bai. Jo que se. Txakurra ateratzeko. Bai, ninaz barruko arraparen bastante defendatzaile. A ber, nire bai, Osa, nik esate dut hau, baina gero nago deseroso. Bai. Osa, nik ez den... Bularretakoa ongi. Ez? Keba, nik behar dut bularretako eta bragare bai. Ja, nik behar dut bularretako. Eta bragaretakoa. Bai, ja ordua. Eske jendia jatera bitzat begi bat, ezin nazola za. Bai, nik deseroso nago. Igual da, movida ja... sartu zaidala buruan ideia hori eta daia kuestion... Ez ditia handiak zituzunean, bularretakoa erosoago... Bai, ez ditut excesivamente handiak, baina bai lo justo deseroso egoteko. Sentitzen dut erortzen zaizkidala, joten korrikan ahi bilabe sartzeko eta... Bai, nahiago dut berruko arropa eraman. Ederkien. Baina nire, esan behar dut, tanga abolitu beharko litzateke. Gue, zergatik? Tanga? Ai, nire usten jat morda bat. Bai. Bestiengan. Bai. Oso gauza raro bat. Pues nik lehenago usten nun zela superdeserosoa, eta orain iruditzen zait erosoago. Adibidez, entrenatzeko nahiago dut tanga... Bai. Tanga. Eta gero entrena guztian kendu horrela, como belkro efektu batekin. Total, geratzen da inkrustau ahi la azalan, bai. Ateratzen jatzu sudurretik. Bueno, ekipo, ekainako 24, eta hau, a ber, zesan duzuen horren alde edo konta zabeten, baina... Ekainako 24, esan. Ekainako 24, egun internazional antitaurinoa. Bale, guai. Pues ez, gaizki, zen bezbaldin badaude ere... Torero ez dago zezena existitzeko aukerarik. Eta hau izan da gure urte berriko gala, eskerrik asko ikusteagatik. Gala. A ber, ole! Ni gorriz noa. Esan behar zuen zerbait Iruñaren inguruan eta kriston interesa daukat. Iruñan hau esatea da gezurra. debate handi bat sortzea, ze jendea ez da guztitzen. Ez da guztitzen. Baina ez da guzti behar, pero eterna gaia. Da super, ja nola super... Baina jendea ez da guztitzen. A ber, bai, orokorren hemen kolegen artean, nagoen artean debatitu dezakezu. Baina egon dira partidu progresistak eta ezakit... Ja, ez dituzela... Eta ez dira hori mai gainean jarri, ez kendu, mai gainean... Ja, bai, esate dut, bale, ez egiten zaude partidu politikoi buruz. Nire pentsatzen jendearen artean. Baina bai egia da... Jende artean ere badago hipokresia handia. No, baina egia da, zen badaude, oza, eske gainera da, gauza bat, dagoela jendea super, esango dugu, progresista, eta... Bai. Sorprendite, oza, harritzen zaitula, gero taurinoak direla, o igual ez direla beure burua taurino bezala ikusten, baina gero zezenketara juten dira eta guzti hori, eta da, como, bueno, baina da tradizio bat. Hombre, San Fermin zalie basara, oso gartu zaz taurinoa izatea. Nik ez dut. Esan nahi da osea, zezendun eventuetara bazi joaz, esan nahi dut. Eta San Ferminatek egiten badituzu, zezenetatik oin be, zabeitz, tradizioa egiten dagoela, biziki oinarraituta zezenketan. Hau, igual, damutzen naiz telebistan esatearena, baina, Iruñean, irabazileike hauteskundiek pakma, eta oindik ere, ezin dituzken duz esena. Seguro. Ezin dituzken duz. No, seguro, baina esaten duen itxasok, osea, azkenean da, nik gai bat nahiz eta progresista izan, ez dut, bueno, ez dut ukituko, porque mira... Ez que badago jendea progresista eta antifascista eta antieta da, taurino. Baina nik, ekainaren 24ean, ospatuko dut tauremakiaren aurkako eguna edo dena delakoa. Ni ere. Eta... Ni ez dituko, zen... Iruñako erdigunean bizi naizenetik,
oraindik ere antitaurinoagoan naiz eta San Fermin zale gutxiagoan. Eske ni San Ferminak, Bai. Gero hitz egingo du San Fermini buruz ez badago. Claro, uztailan. Baina joan gara ekainarekin, ekainako berria dela, hau ere pixkat zaila, gorroto delituak areagotzen ari direla. Bai. Extraño. 23% handiagotu ziren 2023an Espainian. Bai. Eta, kasuak badakizue, beti bezala, arrazakeriarekin, xenofobiarekin, homofobiarekin, transfobiarekin. Zer ikusia dute, desgaitasun mota ezberdinen fobiekin? Esan bihar gauza bat. Zer? Eta ez naz dokumentau, así que igual gezurra, espero dut egia izatea. Espero dut ez izatea inbeste delituen inkrementu bat, baizik eta delituen denuntziaren inkrementu bat. Izan daiteke? Igual da, ez? En plan, poliziak gehiago entzuten dao, hau gertatzen dela, baina ez da gehiago gertatzen. Espero, ez naz dokumentau. Espero dut. Dokumentau zeuen atxik. Baina eske dokumentatzen, bai, seguro datuak badaudela. Baina nik, hau da, beti bezala, eskuina erradikalaren igoera, eta jendea, da batzuk borrego bezala, horien doktrinen atzean. Baina nik keskatzen dago asko, adibidez, sare sozialetan ikusten dudana. Igual ez da erreflexu fidela errealitatearekin. Baina eraso bat da. Baina, igual ez da berdina, jendeak ez da, nahiz eta arrazista, homofoboa, transfobikoa izan, gero igual eraso hori ez du kalera eramaten, baina eske sare sozialetan da pasada bat, nik ikusten dut komentario homofobo, transfobiko, gordofobo, arrazista, eta gainera dituzte, en plan, bro, eta haien artean lagunduta sekulako komentario sorta bat, olako komentario itxusiekin, eta jendeak ez duen entzuten. Karo, baita ere, dago beste aldea. Azkenean, gu gaudela pedagogia egiteari kogoteraino. Zertara egin mara dut pedagogian izare sozialetan, bat, honek ez du irakurriko. Bi, ez da jo bosta jola. Egia da, isiltzeak ere bai, da... Berondunak ditu, azkenean ez dira inor muga jartzen, ez? Bai, baina ni adibidez sare sozialetan jaz naiz sartzen. Sare soziala ja daude, ja... Kalean ikusten baut, evidentemente bai, baina, bai horrek eskatzen dago, ikustea komentario horiek. Sare sozialetan ez dut, jode, como está el patio. Bai, eta gero gauza gertatzen dienean ez dakigu zegatxik gertatu dian. Baina, bueno. Bai. Ni pasan nuen, hogeita lauko gau guztia, transsexualitateari buruz hizketan, baina en plan de primera de primaria. Eta aurreko asteburua izan nuen kuadrilla afaria. Eso con el cuñado de la familia. Horrela gai bezala, es como, ostras, tío. No, jendeak ez dau ikasi nahi, eta jendeak jasotzen dau komunikabideetan izaltzen dena, eta komunikabidea gaizki daude, eta orduan, Xaloa telebista super ondo dago, baina beste komunikabideak sesgo politiko nabarmen bat daukate, eta jendeak ez da guzti, porque nola izan bidea gezurra hau esan dute telebistan. Noiz esan dute gezurra telebistan? Baina eske egia ni baditut, lagunak ez, baina jendea inguruan errepikatzen dutela, entzun dutena telebistan. Bai, porque toka. Zu telebistan zaten baduzu, inmigrazio ilegala, etortzen dira gure lanak entzera, que es super, maten du, orain dela 50 urteko gauza bat, betizke, badago jendea, entzuten dula hori, eta, venga, bale! Hau da koña, baina bai, gaur entzun dut, nire bikote da kolombiakoa. Eta gaur entzun dut, es que los colombianos tienen la infidelidad en los genes. Qué guapa. Ez, hemen goñurrez da infela, Ez, hemen ez. Atera larrumat bat, Navidad en Navarra, ya ha llegado el señor. Hola. Pues holako gauzak, entzuten duzu hori eta egia da. Claro, de todo. Eskorre sartzen badute zabor hori, Aukertu dugu ekaina dela LGTBIQ+, hilabetea esateko existitzen jarraituko dugula, eta esan baina bazaizu gustatzen, txiko, animo, ez gara izilduko. Bueno, guazen uztaiara! Uztaia gora, Xaloa telebistan, zer gertatu da? Uztaiako 26. Bai. Esperantoaren eguna. Esperantzaren eguna, Esperanto. Esperantza grazia. Esperantoaren eguna. 687, 806, 806. Esperanto autobus. Zer da bizitu, zer da hori? Esperanto. Esperanto maiderrek aukeratu du egun hau. Zer da Esperanto? Azaldu gaude ikusentzule maitea. Baina ez du, No, baina zuko aukeratu duzu, azaldu? Bai, da nola
hizkuntza bat asmatua esango dugu unifikatzeko. Mira eskutsuekin bat azpitek. Unifikatzeko. Benetan ikertuko daiteke kapanen Mira, ja, egon daiteke, nago hemen josten arropa nire zure jobarentzat. Hemen, baita ere egon daiteke, neure burua ukitzen, pixa egiten. Claro. Nago prestatzen afaria. Bai, esperantos idazten. Esperantos idazten. Bai. Makinarekin. Ondikan ezak izan esperantos? Ordenagailuarekin. Kontatuko Esperanto hasi maz, da hizkuntza bat unifikatzeko munduko hizkuntza guztiak, tardun da, pues, ez da latin, baina da... Euskara batua bezala? Bai, Hori da. euskara batua baina errazagoa. Bai. Vale. Euskara batua da euskalki guztiak unifikatzeko, ez? Pues hau da, suposatzen da mundu guztiko hizkuntza guztiak unifikatzeko eta horrela gure artean ulertzeko. Eta zein da eguna? Uztaileko 26. Ba, beira. Atope. Bai, eta ez gendik daukalagun bat, dala friki bat, tardun ikasi zuen esperanto pizko bat, eta joatzen... Baina ulertzen da mundu osua. Ez, baina badaude bilerak geratzen direla jendea esperantoa hitz egiteko, eta, ez da gola oso... Oso ondo dau baina jobiak badago egitea. jende pillo bat hitz egiten dela esperanto, Oso ondo dau jobiak egitea. Bai. Bueno, uztaileko 27, zankoekin ibiltzeko eguna. Bera, baina takoiak 15 zentimetroko takoiak. Bai, horiek ja zanko. Niretzat da zanko hori, Bai. Zirkoko zankuak ibiltzeko. Hori da. Basongi, Hori da. ospatu. Eta uztailak 30, Maiderrek aukeratu du egun hau ere. Oiasko egalaren eguna. Oiasko zeinen? Oiasko regalaren eguna. Oiasko, bale, hori ospatuko neuke. Bai. Hori ospatuko neuke, gero Amazonas, lo que sea. Baina ospatuko Da neuke. kontradiktorio, matei pena, baina eske ne gustatzen dit oiaskoa pillo bat. Baina gizakiak oso komplexuak. Ja, hori da, ni naiz oso komplexua. Eta zure soziedade idiliko autarkikoan, non bakarrik egiten dugulan bi egun, eukizaik zure oiaskotxuak, zure etxetxua, eta haien egaltxuak. Deforestatu gabe Amazonasa, nire porrotxuak, nire lorazain, izango nuke lorazain lagun bat, nudista, egingo zuela nire marihuanarekin lagundu, zen nik ezakit. No, genitzen oiaskuen inguruan. Bueno, vale, oiasko asko gustatzen zait, zen ni naiz kulturista. Galdera bat daukat, zein da zure alita gogokuena? Hau edo hau? Eskuina beti, ez? No. Baina ez zeko adibila. Ezin dira galderak egin. Hau edo hau, pues... En plan, lodia edo zina. Bueno, depende. Zen honetan Escucha... Zuk ez da zu jaten erabizia, maitia. Osan, bai ez. Bale, barkatu, orduan saltatuko dago. Que ba, itxoin, gado ez egiten honi buruz. Niri hau. Ez gertatzen. Niri gertatzen... Igogailuaren eguna. Baldin dago krokante, bai. nahiagut bekoa. Bale. Baina baldin dago ez krokante nahiagut aragia daukana. Mila esker. Vale. Aklaratzeatik badakit ni galdetu dudala, baina Venga, urrengo equipo. eguna. Pasatzen dugu berri esan gura txuna. Bera, oiasko. Bai, horregatik. San Ferminak. Joder, bai, hau gurosu hitz egin. Hau ni fangonaz, maia espira, San Fermin Ez puti. ez ditu, ez ditu. Bueno, sin más, esan nahi nuena, baina hau lotu behar dut gauza batekin, serio batekin. Lotu. Ze, atera da Iruñako alkatea, esan ez da, bai, jende gehiago egon dela, bi asteburu izan ditugu San Fermin hauetan, eraso gutxiago eta hondakin gutxiago egon direla. Vale. Jende gehiago, hondakin eta eraso gutxiago. Hau bat eta esan dezake, oi, positiboa da. Vale. Baina gero ikusten duzu letra txikia eta 24 eraso egon dira oraindikan. Vale, 18 esan dute, ez bakarrik ukituak izan dira berdintzak. Bueno, bakarrik. Baina, Bakarrik. Ja. Eta gero 6 dira intentsitate altukoak. Beraz, erasotzen Jarraitzen jarraitzen claro. gaituzte. Bai. Eta horrekin esan behar dut ere, honetaz ere, jaz, badakit jende asko esan dezakela, eske juguetraino gaude, beti berdina, eske... Bueno, pues erasotzeari utzi, tardun ez du Amaituko dugu hori da. Eta ez da erasoen intentsitatea zilegitasuna ematen dietena. Da, erasuak egiteko, bai txikiak edo bai handiak, impunidadia. Claro. Ze ziurdenik 18 bakarrik ukituak izan dira, baina salatu dute, ez dakit zenbat pertsona bakarrik ukituak izan dira, eta esan dute, bueno, bakarrik ukitu egin daute. Hori da. Ez da esan behar. Orduan, ez die erasuak neurtu behar haien intentsitatearen ondorioz. Hori ja, kondenak zieso, baina erasuak dira. Eta honen arira ere... hostia, bai. Hori da, Persona beriko. bai. Oso kasu potentea izan da urte honetan, eta Bai. komentatu nahi nuen. Ze azkenean, bere ere, zakit, adibidea ere esanguratsua da, esateko, ez dugula utziko,
salatzeari lotxa ez diztigula mugatuko baita ere, eta jarretuko dugula honi buruz hitz egiten eta salatzen, eta atrozidade hauen jarretatzen direnean, ez garela isilduko. Bai, eta nozio hau oso garrantzitsua da, eta esan behar dut, ez dakit igual hau gizontasunak baldintzatuko dela da, baina en plan... Zurea bai. Nola esaten da, arrazoiketa hau existitziak niri pila hau de sorpresa, posatut, nola lotxa? Lotxa bestiak eukitia, baina lotxa zuk, ulertzen dut, baina en plan, entzun nuen izan, ke lotxa nik eostiaz? Ja, baina da betikoa da, biktimizazio bikoitza, ez? Adibidez, ni horitzen ez, oso argi, kaso mediatikoetan, hartzen direlako, mediatikoak dira, orduan, heltzen zaigu informazio. Ikusten da dela, entre comillas, o dira nire pezoneras. Informazioa, orduan, adibidez, manadaren asuntoarekin, kritikatu izan zen, eske emakume horrek egiten dula bizitza normala, patatin pototon, jode, eske gainera neuri erasotu nautela, eumarren diretxean deprimitua, bakarrik, eumarren din lotxatuta gainera, ni nahi zerruduna, orduan, jode, pues, olako kasuek, esan da oso... Oso esanguratxo dira eta laguntzen dute, ez? Hobetako kasuak bizitzen dituzten emakumei, esatera, ni ere, orain geratzen dira asko, ez? Instagram edo internet bidez ari direla denuntziatzen, ez? Eta esan dute, eske orain, esan duzue, orain... A ber, ni nahi dudanean, ahal dudanean, eta sentitzen dudanean baita ere jendearen berotasuna la Macarena, la pesada, horrek esan da, ez arentera, urten zan Macarena gomet, etcétera. No, es que hoy denunciasen da Instagramen, eta ez da denunciasen polizian, eta da, como, bai, gutxieneko baztertuei gehien lagundu digun organismoa historikoki. Poliziara fan behar gara. Bueno, sí. Baina, egia da, azkenean nola, ikusten analizatzen duzure eta nola joan bar naiz ni salatzera poliziaren gana edo zeretokitara inguruan erantzun hori baldin badaukat. Ni sentitu behar naizela lotxatua, justifikatu behar naizela zergatik esan dut orain eta ez orain dela 2 hilabete gertatu zenean edo 2 urte gertatu zenean edo ez zergatik hemen eta ez han. Zuek egiten duzue ni isilduta geratzea, pues ez gara isili geratuko. Eta arazo guztiak bukatuko balirate erasoak. Porque beste guztiaren asuntua diskurso mordo bat dau biktimak zein bide ban, ez da benein behar, nola inbiditxuen gauzak, zer den zilegi, zer ez. Oin bai, agresorian inguruan ez dau diskurso. Hori da. Oso gaizki dau, da como el koko, oso gaizki dau, Jartzen ez mala letxe. Bai. Urte berrion, urrengoak, venga. Abuztua, uda... Oporrak. Prestatu ditugula urtarrilan. Bai, urtarrilan amabian. Bueno, abuztuak 12, erdiko umearen eguna da. Zer da hori? Nor da hori? Existitzen dira? Gurasoek bakarrik nabaritute daukatela erdiko umea egun horretan. Bai. Zu erdikoa zara? Ez. Zein zara? Ni gubi gara. Ni handia. Handia. Bani erdikoa. Claro, jarri barko minateke horrela. Ez gara jarriko. Ez dozu nahi zure botak ikustia, kamaran. Orduan, oso posik nire... Danelen eguna? Bai. Beste egun bazurentzat? Ez dago munduan erdiko seme edo alaba gehiaurik, bai. Nire komunitatearen ikusgarritasuna oso garrantzitsua da, eta biziki posten naiz erdiko umearen egun bat egotearena. Noiza esan dozu? Abuztuak 12. Nire amonaren eguna. Espanidadearen eguna? Ez hori 15, ez? Jode. Abuztuak ez, hori da urria. Jode. Aiba, egia da, barkatu. Abuztuak 12, Klararen eguna, eta Danel erdiko umea izategatik bere eguna ere. Klara? Klara nene eguna. Zoriona. Bai. Bueno, abuztuak 24, musika arranoaren eguna. Musika zer? Arranoaren eguna. Nik hori ez. Tipo, musika elektroniko, billancikos, bai, abuztuan egu berri kanten eguna. Pues igual musika elektroniko experimentala, edo lako zerbait. Kontakteta egiteko, elektrokontaktetan, nola dago orain. Ni bakarrik entzut ditu gauza normalak. Bai? Bakarrik gauza normalak. Bai, supernormalak. Bakarrik gauza normalak. Michael Jackson. Ez zait okurritu kantante normalak horik, esan dut Michael Jackson. Albina Stardust. Coldplay. Bai. Ai, que asko. Mira, horrengo. Pero nire Coldplay gustatzen za. Ez jat importa. Txika. Bueno, abuztuaren berri esanguratxua, hemen atzean daukagu. Ze, erratu zen gauza bat, eta honi buruz egin behar dugu. Eta egin zen birala,
Eta ni nengoen Kolonbian, hilabete honetan. Ez dagoela Mercadona. Abuztuan, ez dagoela Mercadona. Ke pena. Eta tipa bat, joan nintzen familia batekin bizitzera, eta tipak, aurrak, familiako aurrak, esan zidan lehenengo galdera da, benetan Espainian joten zarete Mercadonara zazpietan ligatzera, pina batekin, zer? Zer esaten? Hasi nintzen bilatzen dira, baina zer da mierda hau? Baina bera, egin genuen Mercadona joatera, eta pina batekin edo ligatzera joatera, eta gero zuten baita ere beste formula batzuk, zer diozue hori buruz? Ni beldurra neukan, Si nos organizamos, follamos todos, horrela da, movida. Bueno, omara Bai, piña guztietan. baina ez sartu Mercadona organizazio honetan. Ez, barkatu, eske piztu inbinaz pixka bat, ez die zure lagunak enpresa, ez die zure lagunak multinazionalak, ez dire zure aliatua. Uste dozu Mastercard dela zure laguna, uste dozu Bai. Mercadona dela zure laguna. Claro. Uste dozu Mercadona jauna etorria, esan ez, bakitu zebia dauen maiderrek ligatzeko ordu bat. Mercadona! Eta emango diagu. Mercadona! Ez erori mierdoi honeitan, porque ziur nau, Mercadonako jendeak gero berriro josiko dugu haien labore humanitario fantastikoa Valentziako katastrofian, ziur nau jende honek atera dauela beneficio margen kristomaz, porque mundu osoak nabe behin tontua nahi internetian haien ananarekin. Eta onaino nire alegato politikoa. Osea, egin diote kompetentzia Tinderri, a tope. Bai, Osea, bai. Tinder dago en horas bajas. Enpresa Tinder, batek itxuten, trend Grindr bat ez. ateratzen duen momentu Grindr es orotan, insuperable. ezain, mesedez. Ya está. Bala dago, bueno, lasatuko gara. Esan nik lasaitu. berriro. Baina benetan neukan beldurra joateko Mercadonara ordu horretan. En plan, Ja, lo que nik me inoiz ez faltaba, nuen bizi baino. erosi anana bat, eta hemen babosoak atzetik, aina joan behar zinen... Anana buruz bera, ez? Buruzbera eta edarien pasilloan Izan daiteke. Olako zerbait. Badakit, Badaude leyenda urbana pilo bat ja horren inguruan. anana buruz gora zen en plan, nahi dut anana bat, eta anana buruz bera zen en plan, Nahi dut banana bat. nahi dut banana, el fruto del amor. Edo Jesus piku bat. ama. Bueno, ekipo, goazen iraiarekin, ze ja, denbora gutxi daukagu, gauza... Urtea amaitzen ari da. Kanpaikadak! Amabitan. Orduan, Bai. Iraia, Daniel, entzun, Bai. entzun hau. Iraiak zazpi... Dago prestatzen koreografia. Ile gorriaren eguna. Ez Zure daukat. eguna berriro. Nik ez dukot ile gorrerik, Ba, esan nunca duzu, bitza. esan duzu, zu zinela pixka bat ilegorri, edo esan duzu. Ez Edo dut esan gustatzen zaizkizula ilegorriak? A ber, pues sin más. Gustatzen Badia zaizkio jendea, guztiak. haien eskubideak honesten ditut, bai. Urtarrilean, ilegorriak musukatzeko eguna... Hori egia da. No, esan dut nahi dudala ni musukatzeko eguna. Bai, baina ilegorriak oso gustoko ditut. Ni musukatzeko eguna, bai, ospa dezakate, noski bai. Pues iraiak zazpi ilegorriaren eguna, baina baita ere musukatu Eta hile marroiaren eguna noizko. Ilegorriak dia kristoneko gutxieneko bat, Ja, Ez dut dagoela, en plan, jende... Ez dago hau esateko modu politiko, baina uste dut badaudela, como arraro bezala kalifikatutako gaixotasunak dituen jendia, gehiago ilegorriak baino. Ilegorrien estadistika da super txikia, oso gutxi dira. Eskozira guatzen bele mazaren ja ez. Osa, dira, en especie en peligro de extinción. Bai, Holako babestu zerbait. behar ditugu, babestu eta muxukatu behar Babestu ditugu. muxukatu. Bueno, iraiak emeretzi pirata bat bezala hitz egiteko eguna. Mira. Egun osuetan egiten, ez dakit nola hitz egiten, da inglesa, ez? Run botillarekin. Da porrotx bezala hitz egiteko Hor, eguna. morinero de agua dulce. Hor. Holako zerbait. Ni bakarrik dakit euskeraz piraten bizitza. Baina beti arteraz egiten muze bat, non ez gau ziltatik No, porrotx bezala. Jumpo para... Nola iten por... Pirata bizitza obera da, hori da porrotx, hori da bera hotxa. Bai, hori da. Orduan, iraia, esan duzu leheno dana, eta iraian gertatu zen danaren katastrofea. Baina Eta izan hau zen ere- dana... A ber, hori da galdera, Bai. izan zen irailan? Bai, Izan zen urrian? ez, iraian. Como que irailan? Zer, deus ez du bizu gure fact-checking mekanismoa, osea, A ver, telebistan. Urrian izan zen, Izan zen urrian. Egia da. Porque Ze zen hostia. San Saturnino. Tarduan ze hostia induz. Egia da. Bueno, Hombre. ez da importa. Nik aipatuko dut iraia. Bueno, antonatu behar zen nolabait zerrenda. aipatu behar nuen dana. Vale. Hau zer rigor mierda da. Badakit, baina zaila egin zaite, No, ez arezu arazo. Amabi Oso ongi egin duzu. Eskerrik asko. Oso posio. Zorionak. Bueno, eskerrik asko. Dana. Iraia, erabiko dugu danarentzat, dana gertu zen urrian, arrazoia duzu. Baina, bueno, bilabete pasa dira, geroztik, ez? Eta... Iraietik. Iraietik, ez urritik. Eta, balantzet oso... Ez que se Ez eskara zuzen. No, venga, no, hau serio, bai. Ekipo, hau oso serio da. Bai. Egin dugun modua ez da serioa, Ez da baina serioa. albiste oso serioa. Bai. Albiste aukiratu dut, zera,
Bueno, begira, dakizu zer, hitz egingo dugu oso positibo bati buruz. Esan? Danan egon ziren milaka bolondres. Beti Bai. daude, eske jendea ez da Gazteak. inpikatzen, gazteak, ez da Bai, bai, egon bai. ziren milaka bolondres. Bai. Eta horren horrek eman ziren esperantza. Bai. Zer mundu mierda hontan, behintzat horrelako Bai. gauzatzen direnean, Bai. jendeari, ez? Bai. Beti gaude ez dakit kajatuta, ez? Eta etxean osatuta gure mugikorrarekin eta gure mobidekin, eta TikTok Bai. eta mierdekin, baina, ez? Milaka bolondres egon zian, milaka organizazio vinkulatu zian, organizazio horien pertzentai bat zen eskuindar estremaren ideologia esparziruteko aprobetxau zuen jendian. Bai. Aize gaizki zaude, bakituz gati zazgazki? Inmigranteagatik. Bueno, Bai, bai, hau, baina el tema, bakizu, no, hau. hor daz, eta horrek ez du baino beste voluntarioen lana gora aipatzen baino. Orduan, mesedez, katastrofe sozialetan egin lana, eta egin lan bikoitza beste jendian lana tapatzeko. Eta oso ondo Ja. indezute, oso ondo indezute, bai. Hori baita ere da movida bat, bai, hori ere gertu zen, eta... Baina gero ikusi zen errealitatean, nik uste, bueno, ez duenak ikusi nahi, ez du ikusiko. Bai. Baina nik uste, No, noski baietz, eta izan da gestio pesimo bat badakigu nork egin dauen, eta badakigu segaitik pasadan, eta urte guztiak pasatzen dira balio honen inguruan, eta justo kasu honetan izan ditu ondorio bastante jodido batzuk. berreundapiko, ez, hildako Bai. Valentzia inguruan, eta gero baita ere, bueno, 8 edo 10 batzuk, La Mancha eta Andaluzia Bai. bitarte. Bai. Pilo bat dira, baina gero hori ni hausnarketa egiten esaten dut, horrelakoak gertatzen jarraituko dira, ze ari gara mundua suntziten ez, lehen nahi bat dugu mazan zain kontua, baina Ari horrelakoak dira. gertatuko, bueno, bai, ari dira edo gara mundua suntsitzen. Vale. Baina, movida Ni da, ez. gero dagoela, ez, erakunde edo gobernu edo, ez dakit, agintarien antolakuntza, dela pesimo, osea, nola da posible Claro, aurreratu izana, ari eta ez- dira. Eta ez abisatzea. Claro. Hombre, baina bazekiten, hau bazekiten, baina hemen Bazekiten zen da, gertatuko dela. bai, baina zer da garrantzitsua. Nola esango dion di jendeari etxean gelditzeko, lanera joateko, zen azkenean, zuk egiten baduzu, aurretikan jendeari esan, ez du geratu etxean, badagolako abiso rojo, gorria. Galtza ez diru mordo bat? Claro, pues hor, kentzen duzu, errepidean hil zen jendea, hor geratu zen jendea botata, osea, Bai. hori ez zenuke izango, baina hemen primatzen duena da produktibidad, kapitalismo. Denak lanera, denak produzitzera eta listo pelota. Bai. Horregatik azpimarratu nahi dut, nire akzioek ondorioak dituzen eginean, Ja. ni mundua surintzitzen ez nabil. Venga, dan, erosi dizut. Lasai, geratu lasai. No, no, Geratu no. da Amazonasen asuntoarekin No, kezkatuta. lasai nago, baina ez, hau da victim blaming. Ja. En plan, ni Bai, nabil bai. sufritzen, bueno, ni ez, porque justo kasu honetan nik ez ditut sufritu ondorioak, eta Bueno, sin ja, más. baina ulertzen Baina, dut. errixea ari gare sufritzen goiko gestio txarren Claro. Bai, ondorioak. hori egia da. Eta jazta. Hori egia da. Hori badakigu, baina Eta- haragiari jatea guzti. Hori egia da, Bai, hori bai, egia bai, da. Ez, ez, bai, ez, bai, bai. bai. Ez, badakizu Más. zuzen egingo dugun ekipo. Bai, ze. Sartuko dugu atagarrioko gabez bat. Ai, que guai! Porque dira Bai! hoberenak. Pan y Eta circo, zein- bai! Badakizu baita ere bolondresen neurri berrean dauden jendea baita ere dela jendea jarretzen duena pixka bat itxaropena sustatzen eta alegria ematen ez, postatzen ematen mundu honi. Dira, kultura egiten duten pertsonek. Bai, Noski baietz. ni emozionatu egin naiz, horreko. Da pasada bat. Bai, bai. Eta egia da, begira, mundu txarto honetan. Egia da! Badakit. Ez que Aizu! da Grinch. Ez que da Osea, Grinch. ez ez Grinch. Da Grinch. Taina pikatu egiten da. Baina ni egin behar du rebendikazio bat kulturaren alde. Bai. Porque benetan ez diogu balio duena, osea, ez diogu baliosten balio duena, porque behar dugu kultura munduan, Bai. eta horrelako jendea etortzen denean, eta egiten duenean, emozioak ez Mugiarazi, sustatu eta mugiarazi. bai, bai. Da, como, hostia, eske, hau da, honetan jarri behar dugu fokoa. Bai. Ez? Ados zaudete edo ez? Guztiz. Bai, Guztiz. bakarrik nago. Guztiz. Venga, pues equipo, atarrabiako abez batza. Guztia
Bueno, osea, bai, Horrela, txalo horrela. bero polita. bat. Elegantiak dira horrela. Ez dut ikusten? Bueno, Zetan zabiltza azpi. Ui, Maider. A ber, txalo. no, txaloa egiten da, Ah, vale. ni gorputz nagolako garagardo batekin beste eskuan. Kipo, vale. Claro. Txaloa telebista. Oye, txaloa telebista hori da. Oye, atarrabiako abesbatako hauek, Maravilla. dira la leche, osea, benetan, Maravilla fantasia. lehen esan duzuzuk eta egia da, osea, igual platonetan egiten gauzarik onena. Bai, eta ez dakit nola ingo zuten, ez dakizen bapiku pertsonaren tartean presupuestua banatzeko. Ja. Bakoitzak eraman dau txupatxuz bat. Erroskillak. Erroskilla bat eta Gatxera. baina haien elkartasuna ere eta Bai. eta hori bai, ez egit. Honez egitera etorri dira, bai. Eta esker mila. Ze egin dute programa hau askoz ere interesgarri politago eta kulturalagoa. Posible izango balitz. Ez, bueno, es que... Bada. Mugatik balitz, ez? Claro. Bueno, ekipa, guazen urriarekin. Urria gustoko duzue? Amaitzen ari da ja urtia. Oso polita urria. Amaitzen ari gara. Bueno, urrian gertatzen danaren asuntoa. Bai. Ondo esan duzu moduan, Bai, baina. bai. Baina baita ere urriak 7 da burusoien eguna. Niri ez begira, Ja, ez baina, bueno, Hemendik niri urte batzuetara. burusoia gustoko ditut, Ni ere. Bai. Bai. Noiz da burusoiak musukatzeko eguna? Guztiak. Burusoiak haien burusoietan, musukatzeko eguna. Burusoia. Bai. Ni ezagutu Burukatzeko nuen eguna. burusoi bat, zigarroak, bueno, zegoen baita ere pixkate joan da, baina bere zigarroak gitatzen zituela buruan. Zegoen burua joan da. Osa, segon burusoia... Burua soia eta burua galduta. Vamos, errestu dago hile guztia, zigarroak ez, itzaltzen. Jendeak egiten dau latekin, Bai, baita ere. baina zigarroak... Bai. Ze polita maskulinitatea. Bai, Bai. txustaman. En fin, txustan. Bai. Bueno, urriak 13, eta hau da bai nire eguna, gaur ez, baina orokorrean bai, bularretakorik gabeko eguna. Osongi. Oso polita, Osa, baina eske badaude batzuk ez daukagu Ba, aukera. etiti handia baldin badituzu, bularretakoak... A ber, Hombre, gauzia da... Aukera badaukazu. Hori da, gauza da aukera eukitea. Aukera eukitea, aukeratu, hori da, bai. baina batzutan da komplikatua. Hori da. Nire gustatuko litzaidake, baina ez dago, igual, lehen esan dut, baina igual ez nago eroso, eroso fizikoki, Bai. fisionomikoki igual bai nago. Baina sozialki... Baina igual sozialki ez. Bada hien kontua berdina, ez? Da igual gauza hori. Emakumezkoak hilak dituztenean haien gorputzean ez, ni eroso dago nirekin, bai. Sozialki, orain igual erosoago, nola dagoen gizartea, baina ez dakit nerabe nintzenean, ba ez. Ja. Pues claro. orain bai, reflexionatuta igual da sozialki ez nagoela eroso. Bai, bularretakorik gabeko eguna izan daitezke egun guztiak, Bai. nahi badazu. Bai. Orduan. Burusoia musukatzeko egune guztiak, eta Horixe da. bularretakorik gabeko... Burusoiak bularretakorik gabe musukatzeko Hori da, eguna, titiekin egun guztiak izan daitezke. Boa, ja galdu naiz, baina... Bueno, ekipo, guazen berri esanguratsuarekin. Urria. Urtea bukatzen. Eta urria erabaki dugu izatea berri hontarako hilabetea. Egia da ez dela ere urrian gertatu da abenduan. Duela oso gutxi gertatu da Iruneko BHS fabrikakoei egin diotela kriston putada. Lio. Ze orain dago lantokien deslokalizazioaren pues bai, aldeko edo, bueno, gertatzen ari dira horrelakoak, ez Europa mailan. Claro. Eta, bueno, merkeago ateratzen diren lekuetara eramaten dituzte, baina hori zer ditu? Ba, kriston eraginak, gero, gizartean, ez? Bai. Azkenean, diru gutxi bat aurrezteko, uste dituzu adibidez orain kalean, 600 eta Ja. 50 piko, Be, familia guztikin, eta familia guztia, Bai. claro, eta gainera, eske movida da, osea, email batez, abisatu zituzten, astelen batean, oye, agur, Ez Bai. etorri. Zine, zer da? Bihar ez etorri. Eta ari dira eskatzen, a ber, honi aldaketa bat eman, honi buelta bat eman, pixka bat Nafarroko Gobernuko babesa ere. Ja, Bai. esko sartu behar du eskua gobernuak, zen bestela eski segitun duzu horren kontra. Bai, baina gauza handi guzti Zentralak, hauek. venga, Etxera. agur. Total. Nahi duen egiten nire enpresa da, Bai. Gauza handi guzti hauek bezala egon bida revuelta sozial bat badagoela jendien topaketa eskatu erantzukizun nazionala eta kendu erditxik tontakeri hauek den nola da
enpresarioen eskubideak babestu. Bueno. Baina bada jendea. Eta ni gero autonomoen diskursuarekin nahasi egiten da, eta kontaminazio asko dago. Kanpo tema frioren honekin. eskubideak. Zaindu behar dira, ditugu. ze jende gaixo horrek ez dauka esplotatzeko jenderik hemen, eta Claro. orduan beste toki batzuetara joan behar da bizimodu hobe baten bila. Hemen ez diete esplotatzen uzten? Horregatik, orduan hori, sin más, oso Claro, es que ongi. aparte hori, es que ez da bakarrik, o sea, evidentemente hemen eraginaz oso zuzena da, pues, seguro gainera nik baditut ezagunak hor lan egiten dutenak, baina es que gero dago beste bigarren parte hori, nora eramaten dute, zenolako lan baldintzak izango dituzte, Obviamente txarragoak. Claro, segurazki da merkeago, lege gutxigo, bete behar dituztela, lan babes mailan, osasun babes mailan, kontaminazio gutxi egiteko, maila guztitan, orduan da. Hala da. Ez que, claro, bai, ez neoliberalismoaren askatasun hori buruz hitz egin dugu askotan, baina ez que ez da etiko, oza, bai, oso askea hori ez da askea, ez da etikoa, eta ez etikoa ez denean, ez da... Si beti dago azpimarrak eta berdina, en plan, no, nahi dut eskatasuna izan putasune bat izateko. Beti da, en plan, bottom line da beti hori, porque en plan, no, ez da, en plan, mierda honeikin de, nola esaten da? Espresio askatasuna. No, es que nahi dut jendia gaizki tratao. Ah, guai, pues no, badakitu, sin más. Ez da askatasun kontu bat. Baina, bueno, depende nor bozkatu bai da askatasun kontu bat. Baina betikoa ez da, baina eske badago adierazpen askatasuna, baina eske zurea da gorroto deglitu bat, adibidez, da guztionekin bezala. No, eta adierazten badezu modu aske baten tontakixa bat, ni daukot munduko askatasun oso esateko, esan duzun hori, tontakixa bat da. Eta no, baina nire adierazpen askatasuna, bai, baina nik adierazten bot, zerua gorrixa dela, jendiak ez dau balioztu behar nire askatasuna, esan bihuzta, sare tontola piko bat. Eta nik esango dut, ba egia da, eskerrik asko etortzegatik. Oso ongi erresumitua, Bai, eski oso listua naz. Bai, horregatik kontratatu zaitu. Neri guapa naizelako. Eta esoiko Eta revelazioagatik. Irrikitan. Irrikitan ere, Claro. Bai, pues hori, txikote eta Pedrotxe bezala. De hecho, sare batera, txikote eta Pedrotxe bezala. Ni biak naiz, bai. Horregatik kontratatu naute. Baita ere. Por mi bipolaridad. Ai, ama, venga, Bueno, zer ekipo gozen azarora, vale? Zer du da, ja. Ordua ja dia Minutu batzuk geratuko dira, Kaina. Azaro kamar, hau korapilloen eguna. Badakizu euskera? Ja, euskera, berez ja, euskera zintzegitea batzutan da hau korapillo bai. Egia da. Akerrak adarrak okerra ditu, baina bakarrik hori, eta ez da oso zaila. Bai, ez ditut ezagutzen. Hori ezagutzen nuen, baina ez nuen erretzen, egia esan. Gero, Seashells by the Seashore, baina hori da Baina hori da inglesez. ingelesez. Pablito Lagun Clavito. gazteleraz. No, que hori ez dakit. Claro. Bueno, pues hau ni El perro de Ramón tiene nada. Bai, hori da euskeraz, eskerrik asko, bai. Ez, guazen urrengora hau bai dela euskeraz. Hori da txantreako euskalkia. Bai. Esan. Euskara batua. Euskera. Esperanto. Joder. Venga, esan. Hau bai dela esperanto bat mundurako. Ardo gorriaren eguna, azaroak 24. Uste nagoen korapillo bat zala. Ez duzu bat ere prestatu. Perfecto. Bai. Gehiagin prestatu dut. Bai. Ez. Azaroak 24 ardo gorriaren eguna, eta diot hau bai dela esperantoa eta hau bai dela internazionala, eta hau ez dela intzainak hau korapilloak bezala, ze jende guztia gustoko du ardo gorria. Jende guztiak ez? Zuk ez? Bai, ni bai. Ni guztaren jatkoa kolakin. Baina ni... Kalimotxo. Hori ez da ardo gorria, hori ardo beltza da. Zer diferentzia da? Ardo gorri naparra da... Rosado. Klaretiak eta gauza honek. No, nik hori ez dut egiten. Nitu lagunak, ez zaila gustatzen. Ardo beltza, ez ardo gorria. Ez garagardoa, bakarrik txuria. Eta diedenak LGBT komunitatearen parte. Ez? Kasualidadez. Ez, kasualidadez ez. Baina ditut egun pilo bat, lagun pilo bat, Eta, ez da gustatzen ardoa, en general, bakarrik txuria. Txuria, bakarrik, eta frisante izango da, ez? Maritxu eta Bartolo bezala. Ez, orkidea uste dela. Orkidea jurrieta on. De gente de bien. Bueno, eta gero, garrantzitsuena. Garrantzitsuena, horretu barzaite egun honetaz. Azarako 26. Itxaso zoriontzeko eguna. Azarako 26. Ai, hori egia da, entzun nomen nazioarteko eguna, zela itxaso zoriontzekoa. Bale, baina, pues ez... Horretu da zarete. Bai, noski.
Ez Zu behin egiteko. konbiatu zenidan afaltzera. Egin nuen? Bai. Zure tetetzeatik zan! Bai. Ikusten que maja soy, jodiro. Superman jazu ez. Jodiro. Eta ez despero deus, Urten pasau egin zai! claro. Urten pasau egin zai, zoriona! Zure urte betezi. Zorionak! Gero emango zute pari bat. Marikoiak ez eta violentuak, zu. Nemien cosplay egiten. Ua! Hau, mesedez, violentzia gaude, bakearen alde, maitasunaren alde, Ez que, zorionaren alde. belarretik tirau binizun, baina hori oso luzia da, orduan. Venga, Negreto, tipo. naiz, un Jarraituko poco gara fuera orain. afectada, eh? Bai, bai. Es que, ikusten, entzun dut, es que, ha sonado, daukazu gorria. Bai. Buah, Seguro baiet. pixko Bueno, da. equipo, venga. Hori de zirkulazio dola txarra daukazu. Bai, seguro. Bai, ezin dizut ostiko eman, claro, honekin. Bueno, venga, gente. Venga, berri esanguratsua, azaroa, vale? Pobren itxaropenari buruz itzengo dugu da. Pobren itxaropenari buruz itzengo. Zure urte betetzean ostian, zein gikonen. Bai. Bueno, zer da pobren itxaropena? Egun berrietako loteria. Bere heriotza oso lehen baino lehen hiltzea. No, hombre, no. Ekipo, Zeuria izango da, zenba Bai. gazta esan. Badakizue, ni ezer, zero. Baina badakizue zein izan den loteria gehien gastatu duen tokia? Nik badakit. Loteriarik gehien Soria. Pobreak oso pobreak eta oso bakarri daudelako. Claro, ez, oso gutxi direlako, orduan elgeratzen goten dira beti. Da, como, lantoki batean, Buah, eskoren kontatuko dizut, porque ni ez dut, normalan ez dut erosten, baina aurten egon da pertsona bat instigadora, osea, egon dela, gainera berak ez du erosi, instigatu gaitu guztioi, bai, plan, nik ez dut erosten, bale, etorri ziren bi, hartzen dugu kafea, pues, bi tabernetan, eta gero dagostankoa ondoan, tokatu zela pasaden urtean, eta ez dakize gehiago. Etorri ziren bi kafetegitik, eta, el instigador. Bi hauek erosi dute, hemengo kafetegian esaten duten loteria zenbakia. Jode, pues erosi behar dugu besteok ere, bai. Claro, porque bestela gaizki gelditzen za, Ez jokatzen baldin bada. Claro, es que loteria da Claro. munduko txantaje emozional ejerziorik handiena. Eta erosi genuen, eta gertu ez instigadorea berriro, pues, hauek erosi dute beste taberna horretan. Eta honek, instigatu zuen erosteko bi tabernetan eta estankoan berak izun deus erosi eta besteok gastatu ditugu, pues igual 60 euro, zenbakitan. Eta tokatu da, ez. Baina Nio, 60. Baina tokatzen bada, da putada bat, porque nik ikusi nuen egunean bideo bat agertzen zela. Bekaria bat ahi ospatzen bez, lantokian tokatu zela, eta jo, zorionak zeuni, gainera zu bekario zarela, ez duzura, no? Osa, zuretzat dirua, ez que ez nuen erosi ez dudalako dirurik. Horregatik, pobrien esperantza ez, jendeak uste ditzu 100 euro, oso pobriak ezin dira izan. Ez. Oso pobriak ezin dira izan. Bueno, media Bai, dago, baina- media dago 73 Vale. eurotan ez dela hainbeste, bada niretzatako diru asko horretan gastatzeko, baina Sorian gastatu dute, batez beste 285 euroekin. Bai. Da pasada bat. Bat familiakin, bestia koñadan familiakin, bestia lantokiarekin, lantokian, pues, 14 bestia petanka taldiakin, bestia beiko kindegixakin. Utzi No, batean. baina eske da txantaje emozionala, eske Bai, oliratzen eta- dituzte, porque, claro, zu ninago lantokian eta pentsatu, jode, eske tokatzen bada, Bai. tokatzen tonto aurpegia. Hoixe da. Hola? Bai. Eta nola nun erosi? Horregatik da presioa. Presio soziala. En fin. Bueno, guazen abenduarekin, ze jada Bai. iaia ordua, matxak Ai, ama. eta lakasitoak jateko ordua, eta honen revelazio egiteko ordua. Eta Uh! abenduan ditugu 3 egun esanguratsu garrantzitsu. Lehenengoa, pixka eta arraroa da, baina maiderrek esan zian, hau sartu, ze ez dakigu zer den, baina interesgarria dirudi. Arrotasun barrokoaren eguna. Arrotasun barrokoa. Zer da arrotasun Kar, ni barrokoa? pentsatu dut, igual izan daiteke, jo que se, barroko aurpegia daukazula, ibez meninak bezala. Jo que se. Edo oso jarrita zaudela, ez? Horrelako espumilloi eta gauza guztiekin. Aize barroka. Oso Barroko barrokoa, tu, ez? barrokotu. Bai. Eta ez dakit, pues, olako zerbait izango da, porque Zerbait bestela ez dut ulertzen. Barrokatu kalua. Ba, ez dakit, zein, deskubritu dugu zein den, ero gelditu Ez, gara misteriarekin. Misteriarekin. Ah, bale. Baina, Da. ideia zen... Igual da como feria medievalak ospatzen dauen jende como trovadore honein orgullua, daiteke, Porque adibidez. bestela, Ja, no sé. ez dakit. Bueno, bestela... Arrotasun barrokoa. Bai. Jo que sé, Hor izan barrokoko margolariak. daiteke edo eskultoreak edo arkitektua izan daiteke. Edonon zaudetela eta edozer egiten dezutela, barrokoei arro egoteko eskatu nahi dizu. Hori da. Antoren zazi barrokoei, harrien arrotasuna erakustea eta libre sentitzea barrokoei. Bakarrik arrotasunaren egunean.
Bakarrik, Beste claro, urte osoan, mesedez, sartu normal. armairu Bai, barroku bai. eta utzi baki. Armariotik atera naiz barroko. Baina armario oso barroko bat, ba? Oso armario Bai, poli bat. da. claro. Meninetan agertzen dena. Hoixe bera. Bueno, abenduaren 17 eta hau zenbait jende gustoko du. Egu berretako jertxe itxuxeren eguna. Ni- Horren edo kontra gustoko. Baina egun hori, egun guztiak dira. Izan dauen etapa bat ditzu como lau nire etxean. Ja ez dut egiten hori, porque ja sin más. Egu berretako Baina jertxe eukin nuen itxuxera. lau jersei itxu Ja, nik, bera, ez dut inoiz izan, baina beti daukat gauza hori, osea, zatu, jode, eski itxusia da, pero... Bai. Kriston tiroia dauko Ingalaterran. Baina, flipa. Bai, egun hau Ingalaterran biziki egiten da. Bai, karo, jode, zilengo gunean, kaia, jo nintzen nemona aireportuan, eta zeuden, aireportuko operarioak, el txaleko laranjita horren azpian, Jertse itxusia. itxusiarekin. Baiet. Bai, Claro, orain- Ingalaterran estatu batuetan, anglo-saxoi kulturetik datozten guztien dako, da? Osto guztu txarra daukate. Bai. Nik behin nauen Ingeles Akademia baten enpresa faria, eta eraman nauen jertxe itxusia tontuan aitiarren, eta zan eguna. Eta, klaro, akademiako jende ingles guztian, you know about ugly sweater day? Ua, txabal. Eta Osea, ospatzen Gelditu dute nintzen superongi. expresamente egun hori. Bai, Eta zegoen zen? Amazazpi, hori da. Pues hau zen abenduak 25. Bueno, baina Igual gelditzen da, Amazazpian, eta ja ez dute garbitzen 25 arte. Edo Halloween bezala, en plan, bihurtzen da como sasoi oso bat. Bai, hori da. Vale, como bai, egu berriak hasten direla guztuan, pues hola Horixe da, bai. ba. Bueno, Colombian dago esa ere bat dela como desde septiembre se siente diciembre. Eta orduan iraiaren batetik radio guztietan hasten dira ja bilantzikoekin eta movida guzti horrekin. Wow, Eta Halloween se la pela. Eta eta Halloweenerako uzten dute tarte bat, baina 31an egiten dut lokura bat eta Bai. batean azaroa bat joaten dira horrelako txanoekin lanera. Ni hori Benetan? bizi izan dut, bai. Iraian? Bai. Dagoena dago. Dagoena dago. Bueno, bestela ba, joan daitezke abenduak 20era dela nik asko gustoko dudan egun batera, dela alkandora simurtu den eguna. Zenik plantxa Nik ez. gorroto dut. Egun hori berriro ere, Bai. egun guztiak dira niretzat. Niretako ere. Bai. Baina, ez maz, nik ez ditut alkandoleriak erosten, plantxatu behar baldin badira, ni beti galdetzen dut. Alkandola hau plantxatu behar dut, eta esatiate, ez, no se arruga, bai, Vale. eta erostitut alkandorak, Enek izan. bai, pues de algodón, no, de algodón no. El algodón, Oteizak, ez dakiz zer den, kautoia plantxatu behar da. Ah, vale. Bai. Poliester. Mierdas. Poliester, Baina badaude batzu konkretuki, esan nire alkandorak, ikusiko dituzu beti simurri. Bai. Gabe, simurri gabe, baina ez da plantxatzen dolako, da ez direlako simurtzen. Vale. Pues begira, pues ni Te lo juro, galdetu, eta ez erosi alkandorak, Ba, nik uste rollo ematen dutela, ximurrak ere. bai, rollo de... Bueno, me callo. Rollo de, ze. Nazioarteko ximurren eguna ospatuko dugu. Bueno, equipo, Bai. abendua. Oso Eta polita hau- abenduan. Bai, eta errebindikazio bat egingo dugu hemen. Bai. Ze lagunen aldeko eta lagunen zaintzaren aldeko eguna. Viva laguna. Eguna, ez. Beti. Bizitza. Hau ja ez berri Esan minuen, bakarrik behin, plan urtean behin, eskerrik asko laguna Ez, izatea. berri esan guratxo moduan esan nahi dut. Bai. Azkenean, mundu errepasoa egin dugu eta munduan nahiko gaizki dago, edo ez. Nahiko bueno, gaizki bai. dago, balantzean, Bai. umorea Bastante. sartzen diogu, baina Bai. esperantza gutxi dago. Norbaitek sartu behar dio humorea. porque Hombre, es beste- que humoreak laguntzen du, pues, da nire salvavidas, vamos. Exactamente. Bai, eta oso ondo doia zure bizitza. Guztiz salbatuta dago zure bizitza Bai, humoreari esker. oso ondo. Ez da begiratu baino gehiago inbi. Oso bizitza polita daukat. Bueno. Eta lagunak, beste lagun. Lagunak nire memorian, bai. No, benetan dio. No, osea, bai, egia da. Egia da, lagunak dira super garrantzitsuak, eta nik uste, zaindu garritugula pella bat, eta de hecho, Bai. atera da, ikerkuntza bat, Bai. egin duena Robin Dunbar antropologaren ikerkuntza izan da, eta esaten du, lagun sare on bat duen pertsona batek, bizitza itxaropena, handiagoa du. Super razonable Super ados. bezat, bai. Egin neike gauza, jarri neike pixkat intensa momentu baten. Bai, Eguberri sasoietan, mesedez. eguberriak dira kristautasunaren bastioi oso importante bat, eta familia tradizionalaren instituzio asfixiantearen bastoi oso importante bat. Eta komunidade gutxieneko tatuetan, en plan generalian motibo identitario, inguruan motibo religioso, inguruan motibo generalen inguruan, batzutan oso demoraldi opresibo bat dira, ni oso eguberri zale bat naiz.
baino, badago jendia patu hau ez duela. Eta patu honen dificultadia dator biziki lotuta daudelako eguberriak eta familia. Badago iniziatiba bat gertatzen, generalian, orduan bilatu eta informazio zaitezte hau lagungarria bada zeuentzat, lagunarteko eguberrien sustapenerako. Orduan, begiratu sortu komunidade bat bialdi pikutara zeure familia gure bozute, porque gratis da, esan tia, oie, fan pikutara urten, ez dauko kostuik, ez da tributau bihar haziendan. Orduan, gure bozute, egin eta egin honen alde, ze gaur pixka bat bidea irekitzen badegu agian etorkizunean posibleago izango da, fin dela kuña. Bai, perfecto. Oso ongi. Bravo, eski fin dugu deus gehiago esan. Eskerrik asko. Hori da, bakoitzak ditu. Egunak, egun guztiak, baita ere eguberriak nahi duenarekin. Eta lagunen ospakizunaren arira nahi dizut telebista publikoan barkamen askatu, porque jotzut ostixa bat lehena. Eta nire buruan superbarregarra izazan. Lagunak polita laguntasuna, ez ni bakarrik esan dut, hori, eskazkenean familia inposatua da, batzutan toketzen zaigu familia hon bat, eta sorte daukagu, eta biesta. Baina, bueno, egia da lagunak direla nolabait hautatzen dugun familia, ez? Xaloa telebista, hautatzen dugun familia. Baina egia da, azken gainera nik beti izate dut, oza, lagunekin jartzen nahi zenean intensa, pre-regla, regla, prosregla, pre-praspors, oza, nire bizitza osoa. Premenopausia. Bai, egia da, naiz intensa normalki, baina batzutan izikitazten egiten plan de, tío, maite zaituzte pillo bat, zarete supergarratitxoa, ze sortea den, zuek eukitzea, oza, baina eske egia da. Hori niri ez dira sosatzen. Egia da. Ba, ni esan barri zuet Que mentira. Badaki, ya está, venga, maitasuna. Lasai maite zaitugu, naiz eta itxaso jo duzun, maite zaitugu. Eta benetan dagoela oso pozik zuek hemen egoteaz, egun hau elkarrekin grabatu izanaz. Bai, ze polita. Eta, nagoela irrikitan ikusteko, Maiderrik zer duen horrean. Bai, pues igual, a ver se te marca erlojoa, eskizan bar dira iaia amabiak. Ui. Ez dakiz orduen, baina nik uste, a ber, eske ni hemen barruan dagoena. Eske telefono utzi otor kanpoan. Telefono kanpoan? Ez ezin dut ordua begira, ez dauka ordua katxarra. Baina ez daukago hemen. Guazen hau prestatzera, a ber, Maider, zuertako prestatu ditut lakasituak. Bai, lakasituak. Bale. Zuertako matxak, amabi, kontatu ditut. Eta niretako ere. Begira, 2 minutu. 2 minutu. Eta 10 segundo. Bale, no, erakutsi tema, bai, lagunduko ditzut. Eske hemen dugu kristoneko tendido zero. No, hori da zeure alderantz, ez? Nire alderantz? Bai, hori da zeure alderantz, bai. Oi. Maider erdian jarri. Maider prestaz. Momentua iritsi da. Azten gara betik tiratzen nada nile dogoit. Irura, a la cuenta de 3, batera, bale? Txoin, Iru esatean. Bale, Maider prestaude? Itxoin, ebatu gertutik, banago berdin du. Ebatu alan gertutik, hori da, eta seko, iru kortazian. 2 eta 3. Nire traje espeziala eta marabillosoa. Pijama! Eta bueno, gaur izan dut dezentzia garbia ekartzea, zenzikina zegoen. Porque berdin zait. Pijaman egotea. Bai? Bueno, gustatzen dizu ez, pijama putero. Precioso. Baina pifost... Precioso. Eta nire maiak dia daukat bida, goza, legiakin eta guztia. Eman. Bai, inpase bat. Porque horretarako montatu gau pifostio guzti. Maiderren errebindikazioa. Nolanai hartzea, mahatxak edo nahi bali batuzun eta ez bakarrik mahatxak, oza, azkenean, eske, horrexeak alde guztitatik, tio. Zure etxean mahatxak hartu zure familiarekin, pijaman, eta, oza, nahi bauz igual kopa bat hartzera joan tabernara, pijaman. De hecho, modan jartzen mahatxak hartu biharrian lakasitua. Bueno, polboroiak. Eta lo tipiko, etxean zikina daukan, berdin du etxaztu nahi duzun bezala izan, pijama zikina nahi baduzu zikina, eta disfrutatu. Maider, perfecto. Perfecto, noski baiet. Ez egin barrugu nahi duena. Zu nahi zenituela jarri hemen. Lakasituak. Pues, bai. Hartu lakasituak. Zuk nahi zenituela mahatxak. Bai. Pues hartu mahatxak. Urtezar gau azke honetan. Bai. Nik be bai. Venga, bale. Buruan zerbait eukin nahi dut. Zu hau. Zu hau. Eta ni zer, ni hau. Konturatu zarete, ja pasadugula urteak non ja ezin diren numeruak izan zeruak. Zelen zan en plan, 2.000 eta gehi, edo 2.000 eta 5, onja ez. Nola dago peluka hau? Oso ongi. Pues igual, bueno, urrengo 20.000 eta... Claro, han ikusiko gara. Ez dut usten dugu garenari, porque deforestazioarekin... No, gaizki. 20.000 urtera komplikau lo veo. A ber, ze minututxo bat gelditzen da edo?
Ai, 2 minutu ekipo, 2 minutu. Gogoratu lehen da bizi, bai. laurdenak izango direla, eta laurdenetan ez jan matxik, Hori da. mesedez. Joango nahi zau prestatzen, zer nahi duzu esan, azkenengo gauzak, esan nahi dituzuen azkenengo gauzak, reivindikazioak, musu bat tirali zuen amonari, Bai. Mone nire amona zeruan dago, binean... Zeruan Xalo Telebista sintonizatzen dute. Bai, bale, nire bi amonak eta aitonak zeruan daude, de hecho aitona bat ez duen inoiz ezagutu. Osea, que musu pilo bat, familia guztientzat, lankidei, lagunei, maitalei, mutilagunei, leskalagunei, bilabesako txoferrei. Bai, eske, osea, motorra ontsita daukanen laguntza... Egia da, oso lagungarriak dira. Bai. Eta lanean dago jende guztiari, porque badakit dagoela jende asko lan egiten, besteok festan gauden bitartean, taberna lan egiten dutenek, ospitalean lan egiten dutenek. Ospitalean, ni esan barro goza bat, ni No, hori gero. Ni pasa nituen. Aurreko 31 ez, duela 31 ospitalean, zen aitari hartu zion txirrindula batek. Hostia. Eta superongi dago. Bale. Eta pasatzen dituen ospitalean 31 eta esan nuen, ostras, 31 edo eguberretan pasatzen diren mediko eta ze garrantzio, musuak, agenda... Bueno, eskegia da, badago jende esentziala, oza, tabernako jendea... Esentziala, bai. Esentziala, eta bilabesako txoferrak, esentziala. Dago jendea lanean gu festan eta ospatzen gauden bitartean munduak ongi konpontzen eta... Bai, hau sintonizatzen ari bazarete ospitalean, eskerrak. Eskerrik asko. Gero konbaitiliko batekin joango naiz. Gero arte, ez. A ber, erlojua, guazen erlojua ere begiratzera, laurdenetan, non bagizu, nola diren laurdenak? Lehen da bizi laurdenak, bai. A ber, match bat eta lakasite bat prest, Ez, baina hauek dira laurdenak, no? No, lehenengo... Ez. Txiko da. A ber, entzun. A ber. Urte beharri. Ai. Osa, jasartzen da horreina. 2, 4. Ya está, 0. Bat. 2. 3. Nik uste nola dena nago. Wow. Zer modu lakatxetan bai goxoa? Azpi. Asi. Amar. Hostia. Son picantes. ¡Amaika! Pikantea jarri guztio, eta ez da konturatzen. Mierda. ¡Hala! Zer puñetas. Urte berrion ikuslego maitea. Badaude lakasito pikanteak. Pikanteak dira, tia. Bai, otan tranquila. Egin barri zuen broma bat. Ja, broma pikutara, txabal. Broma pikutara, esan diot kamerari, ez nintzen denean, egin barri nuela. Broma bat eta hau, taka! Jatu pikante asko. Gozatzen dut pikantearekin, baja. Pikantearekin gozatzen dizu? Bai. Oie, urte berri honen elago Oie, urte berri honen Urte emaiteak. berri honen. Salva Telebistako ikuslego maiteari. Musu. Oi, ba, musu eta guztia. Urte berri hon! Hala, pues. Eskerrik asko. Eskerrik asko Salva Telebistako ikusle guztiei. Bai. Eta topa ekipo. Bai, hau merkia da. Bai, merkia da. Ez duen presupuesto gehiago hori. Bueno, goxua da, Berlin. Nahi duzu pixka gehiago? Ez. Baina eskerrik asko gurekin egoteagatik gaurko gara. Ja. Uro! Oi, ekipo. Ui, ze ongi. Izan da Kriston plazerra. Txontxo, epa! Josepa, hau gertatu behartzen. Lokurita. Izan da Kriston plazerra zuekin konpartitzea gauzarra, bueno, ja pikutara, epa, Josepa. Baina, nik uste, despedida egin behar dugun kondizioetan. Norekin? Eta norekin egin behar dugu. Osea, Atarrabiako abesbatzako. Claro! Zuekin guztiokin. Atarrabiako! Gora Atarrabiako Jaiak! Eta abesbatza ere bai. Abesbatza, ni naiz erdi Atarrabiakoa, Txabit Atarrabia, eta sartzen dira horrelako marabilak. Wow. Gora Atarrabiako abesbatza, ekipo. Gora! Gora! Eta bera, eta erdira, eta barrura.
Auzolarrera neguko jaialdia iritsi da. Errespetua da gure indarra. Hori da. Dagoa! Hemen eskola honetan denak elkartu gara, betidanik ausartak eta errebeldea. Negua iritsi da honekin jaialdia, aurten gure animoak badoaz Valentziara. Oparirik ez dugu, beharrik ez baitugu, etorri eta dantzatu. Etorri, etorri! Eska, eska! Auza, auza! Dan! Zeruan ikusten da, kolorez berdinak duen izarra, olentzero txurizen beltzi guara, errespetua da gure indarra. Zeruan ikusten da, kolorez berdinak duen izarra, olentzero txurizen beltzi guara, errespetua da gure indarra. Animo, Valentzia! Hey! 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 Dantza, dantza! Abestu! Guazen, guazen! Auzolar eskola da! Elkarrekin eraikitako etxea, Laguntasuna da gure bidea. denon artean goazen gozatzera. Auzolar eskola da, elkarrekin eraikitako etxea, laguntasuna da gure bidea, denon artean goazen gozatzera. Hey! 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 Hemen eskola honetan denak elkartu gara, betidanik ausartak eta errebeldeak. Negua iritsi da honekin jaialdia, aurten gure animoak badoaz Valentziara. Hemen eskola honetan denak elkartu gara. Negua iritsi da. Honekin jaialdia. Nola zen?